sukaldaritza gauza hon asko dauzke, baina traba txiki batzuk ere bai. Batzutan bero handie pasatzen du, halako bapore berezik ere hartu behar izan ditue, eta estraktore bat martxan behar da. Orduan, hotxai, hotxu egin beharko dugu, ze hori ezin da kendu. Entzute zuen, baina hemen entzutea daño gauza importantegok erakutsiko dizkigue, usaiek, gustoa eta hori denak lantzen lagunduko digue. Orduan, gaurko asmoa zer da, batetik, zeo ze prestatuko digue, zergatik aukera uruena eta ze aukera uruen oantxe esango digue, zergatia beraiek aukeratu dezatela, eta gero helburue behintzat zer da. Mugaz gaindi Euskal Herria da egun hauetan lantzen ari garena, eta azkenean hortaz ere konturatzen gara, ezta? Eguneroko jardunean, labortxeaz ezarri ziguten marra santu horrek, eguneroko otordutan ere eragin politia izan duela. Alde batean, ohitura batzuk sartuak daude, indarren egunero praktikara eramaten ditugu, eta beste aldean, beste ohitura batzuk. Atzoko hitzaldin edarki azaldu zen bezala atzoko edo eran egungon edo, hala ere, hor ere, batzen gaituen zerbait oso importantea badeu, eta janarekiko deun zaletasuna, gustoa, mai inguruko ritoa, hori behintzat oso gurea dugu baian eta bai hemen. Eta bueno, gero nahiko genituzke ere zenbait jan edo zenbait osagai eta Euskal Herrien importantzia handia izan dutenak aipatu, baina gu baino gehiago sukaldarin ikuspegitik, ezta? Eta hau dena, lehenbizi, sukaldari zein izango dien, Goierritarra, Ormaiztereko kuko jatetxekoa Iker Martinez, ezaguna izango dezue gehienak, danak ez dakik ez, ezkaindar batzuk badaude hemen, igual behar bada, Benik entzuten ezan dutuko, ezkaindar ziburu eta abarrekoak. Eta aldiz aspalditik oso ezaguna han, oiek badute Ramutxo berria. Donibane loitzunen du honek olatua ostatua. Beraz, hauek esan, eta Erramun Amundarain aurkeztu beharrik ez dauket, baina honen idea izan dela, behintzat, esan nahiko genuke, berak ez doalako jatetxe ezagunik, baina makina totordu prestatu ditu bere bizi. Eta segitzen do gaina. Eta iparra eguaren sukalde sostengu garrantzizkoena eta buzutik bukatzearen arrazoi nagusia Erramun eta bere sukalde prestaketa guzti horiek dieta, beraz Erramunei ere hor eta meritu handiz esker mila gukin gaur egoteatik. Horik esan, eta hemendik aurrea ze jango deun, ze azken baten hortara etorri geha, beraiek aurkeztu diezagutela, zergatik zer aukeratu dezuen. Iker, esplikatu ju, bizi horrek. Bai, hori, egin Bizi gonbidatu ikanpoko jematen mentzaile. Ez, baterez. Lehen aldea dut, begiratuko no aiten duen lehenik, eta gero begin dut berdenik. Berria da bizena, baina ikustea berria ez da. Bueno, eskerrik asko, etortzeatia denoi. Ezautzen ja, nistaz behintzet, gehien txunak eta bueno, behar izaten duen bezalea, errezeta bat ekarri dut, eta zehati hori izan duen, niernik izan duen hitz hori naizta behar normalidaden baten bezala esan, niretzako zergaiti sukaldeen, zergaiti hori da nire sukaldea edo nire barruen moitzen duen guztie. Gauza guztik zergaiti bat aukelako, eta azkenen beti giltzintzelako bilatzen, hau hobetzeko zein beharko deun eta zergaiti horri heldu ezkero, juten galako gauzak hobetzen. Ez bakarrik eikiaitio baizik eta zergaiti hori galdetzen duelako. Eta ni galdetu zinen zer pentsatzeko, egun hontako, nik pentsau non, errezeta bat eikia, eta ne buru neuken, zer ingo non guztua. Eta horrekon, holaxe izan zen, Erramun etorri izan, hau galdetuko izueu, pixka bat, etorriko da, pixka bat, nundinoako jungo da, eta behak izan zen, pentsau dut, igual ingo tezen duen edo, behak sobrar ere, nire burun sartzeko gogoaz orken, eta pentsau dut,
gauza bat edo igual pixka zerbait berreskureatzea tio edo zerbait jendek igual ez dola inbeste zautzen da. Eta jata, non esate hon, zurrukutuna. Eta zein da gauza politxe, nik nire buru naukena gauza berdin ezala. Eta karo, txorrakeri emate baina ez da erresa, daren plater guztikin, zenba gauza egin daizken, zenba gauza daren egiteko eta zenbat zea, kuriosidea behintzea jakiteko, errezeta hau, nik ekarri etela ne burun, baina beste horrek, kulpable honek, bere burune bat zeukela. Baina nik egin nion, nire bueltea eman. Pixka bat, zurrukutuna hori, pixka bat esplikatzeko zer dan, eta gaur baita zurrukutuna horri beste ikutsu bat emateko. Azken finean, sukaldaritza baita evoluzionatzen dijo, eta zurrukutuna da batzui zopa, baina bakailagoekin egindako batzui zopa bat. Garai baten gehiago jaten zana eta gaur egun desagertzean dagoen plater badana. Ordu normalen klasek eta sukaldeko klasek eta ematen jutenen gustatzen zate platera osartzea, baina gaur egin behar dezen bezala behin ez dugu planteatu inungo nire klasetan, eta segurarrak izango zate lehenengo probatzen, platera hau dela zurrukutuna bat, baina kokotxa, bakailau kokotxa pilpillen egin da eta bik fusionatuta egindako plater bat. Orduan, hoxe izango da Kukon eskutik edo gure Ikerren eskutik jandako platera. Eta, bainitza ematen diot, esan dut bezala liernik, gure ramutxoi, kanpotarrak, gure txeko dala baita. Hoxe ber. Jota, bizo. Hala, nik lehen itzulia dut hemen. Nik galdetu zidan ados nintzen zetortzekola, egitera sukaldaritza, egitera sukaldaritza zuen aintzinean, lehen aldia dut, eta ez nakien zer errezeta egin sobera. Eta erabaki dut, iparaldeko gauzak ekartzea eta moztea zatitxoak eta dena banatzea ogi gainean. Orduan, jastatuko dugu ahategi bela konfitatua egin duguna, ekarri dut legatza bat, ekarri ditut arrain batzu berdelak ere, eta salda egiten duelarik eta jaten duztelarik salda, nik bukatuko ditut nire platertxo horiek, eta indukzio plaka gainean, legatza zatitxoak jastatuko ditugu, probatuko ditugu zitroinalekin, limoiarekin, salsa bat nola egiten aldean 2 minutuz, eta holako gauza txiki batzu bertako gauzekin. Etxean ditugunekin, ekarritako arrain bat eta etxean geratzen diren gauzekin egiteko zerbait. Ideia hori zen. Hau zer da? Hau da, deitzen dena haragi opila, patea, haragi opila, eta hau da orkatxa. Orkatxa, orduan ez gira hainbeste aberatsak guk izaiteko kiloak, kokotxak, kiloka. Orduan, behar ditugu, izitu gure elikagaiak. Orduan, orkatxak izitzen ditugu, asko baitira landesetan bereziki, eta Euskal Herritik aski gertu da. Eta lantzen ditugu gero, potean iten ditugu, erosten ditugu, esango dizuet zer baden barruan, moztuko dugu, probatuko duzute. Hau, ez da biziki polita hola, Ramonek ematen dizkitola, jendeak ez du hola ikustearen beharrik normalean. Hori da guk prestatzeko atzean, zuek jaten zutarik ez du holako itxura, ikusiko zute gero. Hori da ahategi bela. Ahategi bela egosi duguna, poliki, 82 gradotan, eta fruitu zukoak eman ditugu azpian, eta txikituak, eta urin pixkat gainetik, eta hori ere, moztuta itxura hobeagoa izango du. Eta hau, eskandaloso, mil esker gainitz, Gibela esaten dek eta hemen esplikatu behar da foie gras esaten dugunean. Foie gras. Eta patea esaten duguna zer diferentzi den. Ze hemen foie gras deitzen diogu eozein foie gras lapiera. Frantzeskeri bat da. Foie gras da, frantzesez foie gras. Foie gibela, grasa, de grasa. Orduan, ahateak eritzen dira, hainbeste janez, eta beren gibela potolotzen da. Eta bere gibelaren barnean grasa egiten du. Ez da besterik. Orduan, ez dira hiltzen, ez dute sofritzen. Orduan, badira polimika handiak, alde, kontra, animaliaren sufrikamendua dela, zela ona da. Gatzarekin eta biperarekin ona da. Eta goxea ezagutu duenak, ona delar jaten du. Gutxi balimada partikatzen du, bina ona balimada jaten du. Niz naiz polimikan sartzen, jaten du. Orduan, ez da bat ere hola usaian, nik ez dut kutsa batean, hermetikoki etxia baita, eta baita frigoan eraman, eta hortarako, mil esker Ramon, holako itxura polita emaitea gure iparaldeko elikagaiei. Hortik goitik, gero, hasiko naiz ni zatitzen poliki. Ikerek bukatuko du salda zuen aintzinean, eta nik tartean legatza hor moztuko dut bazter hontan, eta abigiratuko duzute. Galderak bali madira esan, galdetu,
edo niri edo honi, eta gero, ikusiko. Eta sintxoak bali mazareten, duden urtean, behar bada menu osoa ingo dugu ez dakiko. Hore, zuen esko. Hala. Sukalden lan erasi aurretik mezido, pixka bat ditzeitien gehiago segitzea, horrez erakutsitako pote hori esateatako, konservaren filosofia hori. Esango nuke alimentuak, janari diferenteak izan dare, oso itxura diferenteak daudela ere, oain gaur egun eta mantendu direla, bai izan iparraldean, bai hegoaldean. Esatu baterako, konfituena, txarrikitik pateak ateratzearena. Hori hemen ez da hain sartuta, aldiz hemen zezina, aragien nola idortzen zan, oain gero ez da gutxiko egiten da, baina badaude toki espezializatuak hori egiteko ere. Ez dakit nik konserbatze Behar da ikusi, dena Euskal Herria balin bada ere, baditugu klima guziak Euskal Herria. Badugu basa mortua, badugu ikaratzeko beroa, iparaldean badugu euria, humiditatea asko. Kontserbak guk potean ematen balin baditugu da, askotan, xerrikia sukatua, xingarra, urdai azpikoak, ez dira ongi sukatzen, usteltzen baitziren. Sobera euri balin batzen eta neguan sobera ez balin batzen aski hotzik, ondatzen ziren eta janaria botatzeko zen. Eta ez zuten, janaria, etxeko janaria zen, botatzen balin batzen janaria, ez zen gehiago janaririk, odan ez zen nauta. Odan hasi dira, eta fruituak ere hola iten ziren, nire amatxik, eixoa hila da minan, ematen zituen sagarrak arearen azpian, ematen zuen area, sagarrak denetan, eta area gainetik. Eta hori usten zuen etxe azpian, fresko-freskoran. Odan, sagarrak pixkat txikitzen ziren, mosteltzen ziren, baina erabiltzen zituen pastelen eiteko. Beti sagar saporea baitzuten. Eta atxikitzen zen, jartzen kontserbatu etxean zena. Gatzan, gatzan, edo kontserbak aragia, grasan, urinan. Iparaldean, bederen, jateko zen, etzen politaiteko ez, hobeago baitzen. Beha baitzen jan, urte guzian. Hala, hoi zen. Bai, hombre, iparralde eta gure aldeko, iparralde eta gure arteko, zuk esan ezun kontserba betan, gure kontserbako ohitura hori askoz gehiago izan die, tomatea dala, barazki diela, esan ezut gure bonitoa dala, esan ezut guten da pixka bat hildortatio. Iparralde gertatzen dena da, beha izan dugu zela, frantxez kutsu horre daukena, bazken diren frantzi guztin konfitatue, da beraien kontserba erregea, eta orduan, dena konfitatu dute, ata batatzen dute, konfitatu dute, grasatan egosten dute, eta beraientzako elikagai funtseskoa bihurtzen da, orduan, oitxurak die, gehien bat, tendentzik laguntzen dolako erabateko, edo beste aldeteo jutega, baina, nik uste hori galtzen ari dela bai, etxe mailan, galtzen ari da bai han, eta bai hemen, izan nahi zute hemene, kongeladorea daun einetio, gero ez da gutxio kontserba itzen da etxeben, denak kongelatu iten da, eta badauzke bere bentaja, kongelatzeko dudek ez dau, baina kongelatzen dana nik bezala da arkoi hori, hori justen dago da, hilerri hau dira bezala, gero atatzen juzula gauzak eta bezala, etxen garen denoi berdina irrentzagu, ze izango hau, noiztik egongo da hau, kontserban daunak, bere grazio badauke, petxatxoa jartzen duzuan zean, etxeko armario batxen edo garaje baten, eta nioen ala gutxi bonito bat, izten ja gastautan aukela bonitoa, eta hoen dala irurtzeko bonitoa. Zean, garajen. Txuri-txuria ez? Pasada bat, zean. Irurte. Pasada bat, orduan, zeak, kamara zen, ona hongoa da, seguro bai ez. Irikien duen da. Zurrutala, zean. Irurte, bonitoa. Bai, kontserba hori. Kontserba, bai. Kongelatua irurtez? Ez, kontserba. Ados. Balidatua da. Ikusten dugu, iparraldene kongelatu gehi urte ez dela gauten. Ez, kontserba bat, bere gauza hona dauzkera, eta enkanbio, kongelatukin gertatzen dena da, behar izan du, bai, kongelatzen duzu, baina oi asko bat kongelatzen duzu, adibidez, beraiek hori oso ondo daukete zean nugurun, oi asko bat kongelatu ezkeo, handik urte betea, oi asko erreta dago. Erreta, erabat erreta. Enkanbio, beraien filosofi hortan, frantzitik hartutako zea hori, egiten dutena da konfitatzekin, errepartez, egiten dute kontserba askoz ere, goxogo bat, behitzen da
bere zaporen egosita, bueno, beste teknika bat da. Baina, bueno, bai, gauzak aldatzen dik, ez zuk esan duzun bezala, ba, den hau, bueno, guain komentatuko dugu igual, bai. Bai, gero, idean mentzaudetela eta nolabait betiki izan ditugun eta oinarrizko elikagaiek izan direnak, ez da, ja Ramutxok bat aipatu dut, eta uste merezi dola sagarra bea aipatzea. Eta gero, Euskal Herrin, zenbait sagar klase izan ditu, eta esaten da, eta gainera, konprobau ere egin izan dugu, sagar freskoa, freskoa zen nahi dut, ez igual gola idortua edo janez, urte guztie pasatu zitekela Euskal Herri. Noski, modu honen konserba guzkio. Horregatik ere, hemen zapaiek, ez da, gara bateko baserri zapaiek hartzen zuen importantzi hori leku ere hartzan, eta arean, aipatu dukik Ramutxo, belar gainean ere esaten zan, lehen hori jentzala, baina hasi basangoa sagarretik, eta ez dakit azkena mokotea hori izangoa, baina hor, iaia urte guztie pasaren ezakela sagar freskoa, freskoa, daki guzti izaten den freskoa zaten, baina sagarra jaten. Gero, espezie batzu galtzen adiote dien, zemakian jokitila hori gordetzen dugu, bai, sagarra kultura nik uste dut, nik esaten dizut, nire ikuspuntu tio, esan dizut, sukaldari eta nire ikuspuntu tio, nik sagarra hemen Idiazabalen Kalbario dago, esan dizutzen dut, Kalbario baserrie, Amaia, ataungoa bea, hori naman kuadriako hauen lantzalauten dara, gama eta bea, ama bosteun, earki dara, bai, earki. Eta orduan, claro, kultura hori mantentzen duena, Amaia eta bere senarra bezalako familik eta beste pare bat egongo die, esan dizut. Hori galtzen ari da, hori sagarran bari da onak lortzea, iraunkorrak lortzea, zaporedunek lortzea, hori galtzen ari da eta bereskuratzea oso komplikatu da, oso komplikatu da. Sukaldari, ematen du, azkenen guain gertatzen dena modan garela, sukaldari, eta ematen du, guk daukagula beraldeko indarra hori dena berreskuratzeko, eta gu gala, ez dakit ze mirari ikeko gaitasun dugu, baina gu geha sukaldari. Aldau barra dukenak gizartea da, ez dute, guk eman daukena da gure ikuspuntue, nik ere nebatzen detena nire jatetxen, eta nire jatetxen klienteekiko eramaten dezun pentsamelde hori nun kontserba izan ez dut, lan egiten dezu beti freskokin, kontserba lan gutxina, kongelatu ikez, erabiltzen dezun konfitura guztik etxen eginda, foa batentzako, beak izango dizun, horra multxo askotan, ez dakit, mikui bat egiten dezu, baina gero tostadak erositako die, ez, mikui ezuk egitu alima dezu, ogia ere baita ezuk tostatu barra dukezu, eta horrein konfitura ere baita ezuk, orduan. Azkenen ikuste dut, bakoitz egin barra dukela, alik eta bere aldan neurri hobenen, hori, bai etxen edo bai jatetxen, mantendu. Eta hortarako, superfizia handitan gutxi gozartza alimaia, gero ez da hobeto. Sagarrak erosi barren, Rika, Carrefour, Rekiz, nahizuna, GM, guta alimatzea Kalbario batea, plaza edo ondoko baserri batea, gauza gutxigo, egazta egostu alima ezu, animazan gaztiko behi egazta eta izalgo bat, beste gauza txan izut azkenen, ez dago gain zaie pixka bat aldatzeko gure funtzionatzeko era hori ez dago gain zaie, eta era beren, sartzen geha seitxun, ze hortan, orduan, zuk esan dezun bezala sagarra, edo mila produktu dauden, garai baten indarra zauketenak, ondo daula beraietaz hitzeikia, baina bereskuratzea sukalde ikuspuntu tio oso komplikatu da, oso komplikatu da. Zati asko hitzekin da, cocina de mercado, cocina de temporada, cocina eta hitzen egiten da, baina ni eunero erosketak egitea guten naiz eta sukaldari gutxi ikusten dut. Gutxi. Eta eunero erosten dut eunero. Osea, eunero urte guztiko guztita. Ez dut sukaldarik ikusten, orduan, gero ez da zailagoa da ikusten horbait sukalden erosten, beti etortzen ikatzen zuen jatetxera. Orduan, karo, probedore oso finekin hiri barra dukezu, edo zela zeiun tendentzie edo tentazioen oroitzen zea, errexagoa eta... Orduan, sagarrak, Euskal Herrin, pilo bat, eta hoja da, hori pixia bat erpizten dan, eta ez duen osi barri beti brillante duen hori.
Hainbeste berriokin, hori da. Bueno, Ramuntxo, zeo zer erantzun. Ni lanean ari naiz, ez nahi mintzatzen beti. Nik sukaldatzen dut. Zekit, aipatzen dugu ATN-a, adibidez? Bai, hori da, bai. ATN-a, adibidez. Paso. Iparaldean, arazoa dena AT-ekin da, elikagai ona da, lantzeko erresa da, eta duela ogoi bat urte, sukaldari batek asmatu zuen, ezakit magre bazterra hori, AT-aren bazter hori. Lehen etzen jaten, hori mozten zen erditik, erdi bat egiten zen sorbaldarekin eta bestea isterrarekin. Eta hola, zati potoloak ziren bientzako. Eta sukaldean, ostatuetan jatetxeetan asidirelarik AT-a saltzen, baztertu dute, txikitu dute izterra, txikitu dute sorbalda, egalena, eta zati potolo hori, gizena dena eta haragi askorekin, aintzinerat bota dute saltzeko lehenik idiari konparatu nahi zuten egin bistek bezalako bat, AT-arekin. Eta nonbait, ongi egiten zen, ongi ateratzen zen. AT-a berda jakin, edo da etxeko AT-a, bizi dena kanpoan, jaten duena oilo bat bezala, arratzatzen duzuna eta jaten duzuna. Hori da, AT-a. Gero, bada, AT-a emaiten zaiona ehun egunez, artoa bortxaz, golkoan. Horrek du emanen, foie gras. Baina gibel hori AT-a delarik kabalatik, AT-a jateko ona da ere. Eta hortik goiti, ohartu ziren, esan dut bueno, magre hori oso potoloa zela eta grasa asko zituela. Eta hori bientzako egiten altzela edo batentzat txikiago behar ziren. Eta hortik goiti hasi dira saltzen jatetxeetan. Arazoa izan da, erresa zela lantzeko hori eta galde asko izan da. Eta baserritar askok landesetan, Lotte Garonen, Biarnon ere eta Euskal Herrian, Euskal Herri barnekaldean, hasi dira denak AT-ak egiten. Hordan, pentsatzen dugularik AT-a aztea dela argaultza, gero ateratzen da argaultzatik, gero onditzen da, gero AT bat da, eta gero ematen zaio golkoan artoa loditzeko, eta gero hiltzen dugu jateko, hori egiten da baserrian. Gauza da, industrializatu dutelarik, hori dena utzi dute, lan manera egiteko hori. Baserri batzuetan, bakarrik egiten dituzte argaultzak. Eta bakarrik argaultzak. AT argaultza guziak biltzen dituzte, agaren espermarekin denak dituzte AT-ak sortzekotan, ez argaultza gelditzeko, eta fekondazio hori bukatua delarik, beste baserri batetara eramaten dituzte. Beste baserri hori, frantsesez ezin dituzte le neser, sortzaileak. Horiek erosti dituzte argaultzak, itxoiten dute AT atera dadin, eta AT-ak baditularik 21 bat egun, 30 bat egun, karra batean ipintzen dituzte denak, eta beste baserri batetara eramaten dituzte. Baserri hartan handituko dira. Eta handiak direlarik, beste oino baserri batetara joango dira, haiek, azken horiek, emateko artoa golkoan loditzeko AT-ak. Orduan, arazoa da, produktu berarentzat, 5 baserritik pasatzen dela, lau baserritik dependitzen du, eta nonbait, hautsia da, eginkizun hori hautsia da. Sortzaileek, badituzte, ahal bezain bat AT bizirik atera, argaultzatik. Gelditzen dena, ze asola dute. Kalitatea, ze jaten dute, nola bizitzen, ze asola dute. Gauza da, pagatuak izateko, behar dituzte, hainbeste atera, hainbeste argautzetarik. Handitzen direnek, berdin. Behar dituzte 200 AT, handituta, hiltzen baitira beti batzu, behar dituzte bederen eman, 150 urrengokoari, beren bizia irabazteko. Eta horako joko batean gira orain. Eta arazoa da baserri batetik bestea joatean kamioiez, eritasuna balimada toki batean, AT horien eritasuna baserri guzietara doa. Eta hor gertatu dena landesetan bereziki eta Ipar Euskal Herrian berrikitan duela 2 hilabete, hartu dituzte sortu ziren AT guziak eta denak hil dituzte. Hil dituzte 250.000 AT. Hori, aste batez. Gero, gana hidu behar dela itxoin hilabete bat edo bi, dena behar dela garbitu, eta behar dela itxoin, AT-ak berriz argaultzatik ateratzea, argaultzatik berriz handitzea, beti lan egiten dugu manera berdinaz, ez da ibiltzen, arazoa da, baina segitzen dute. Gero, behar da esplikatu ere, ekoizaleak atxikiak dira, tipo batzuek emaiten baitiete dirua, instalazioa handiak eraikitzeko, eta gero, horren truk behar die erosi artoa edo alimentua, janaria, aten janaria. Eta horren gatik lotua dira gero baserritarak. Ordan, hastema dira sistema horretan besoa sartzen, gero ez dute ateratzen algeiago.
Hori da, arazo handiena atearekin momentu honetan. Baina arazo bakoitzan, bada, beti nonbaiten poza egiten du. Eta badira, basiritar batzuk egite dutena arraulza hartu, handitu, eta berek eman hartua, eta berek hil, eta berek kontserba egin. Eta gauza da, bukaeran, probatzen duzularik ez da berdina. Erosten duzu Carrefoureko foie gras bat, erosten duzu ekoizaleak egindakoa, ateak dira biak, arraza berdinakoak. Mina ez dute jaun gauza bera, ez dira bizi izan manera berdinaz. Eta azkenean, sentitzen dugu guk hauan diferentzia hori. Haudan, guk dugun arazoa sukaldaritzan da, gu bien tarteko gira. Zuek etortzen zirezte gure etxeetara jatera, bazkaltzera, faltzera, oso hona zen, gure responsabilitatea da, zuei ez pozoina saltzea nonbait. Eta, nahi ala ez, egiten dugu, joanez egunero ere merkaturat, egiten dugu egunero. Pozondaitzen zaituztegu. Baina, merda, jakin gauza bat. Jaten baduzute etxean zuek bakarrik, jatetxea joan gabe, pozondaituko zirezte berdin edo behar da gehiagoin. Hala. Orduan, txistea bukatzeko da, erratearen ordez honegin, erraten da orain, kasu mazu. Hala. Kasu egin, kasu mazu. Hala. Txistea hori da. Orduan, zaila da gure lana orain. Ez dugu sukaldatzen guk maite ginukeena egitea. Egiten dugu, geratzen dena, ona zuentzat. Hala, eta hori frustrazio izigarri bat da. Gero, egiten aldugu, berbada nahi duguna, mina beharko dugu erosi, minan fortuna bat. Eta zuei saldu, garestiago gu bizitzeko pixkat. Eta nonbait, ez da ibiltzen nola. Edo denak aberatsak zai, ez da izigarri aberatsak, eta hemen biziko gira urte guzian, minan. Hori amets bat da, ez da. Ordan gure lana ez da, nonbait da ona egitea plateran zuentzat, minan, zaitasuna da, erosketa mailan. Zer emanen diegu gaur, ez diten hil, 10 urte goizago. Hola da, errealitate bat da. Gure iparaldeko okindegietan, antxo okindegi guzietan, egiten den ogia ez da bakarrik irina, tagatza eta ura. Ezartzen dituzte, gehiago, proteina batzu, ameliorantez ditzen dituzte, ameliorant. Nahi du ogia altxatzen dela bialdiz fiteago, kontserbatzen da zure etxean bialdiz gutxiago, bina berdin da. Egun guzian badago, berdin da, botako duzu gero, txarra da, erosit beste bat, bota. Eta hortan gira. Eta hala, hori da zailtasuna gure sukaldaritzan orain, amentsa behar da mantendu, erraten dutana hemen, zuei bakik erraten dut, bideoan moztuko dugu, eta neok ez dut jakingo. Baina, behar da hori jakin, gure lehen lana ez da, zer errezeta, artista gira behar ba, ez daki, minan, beldurra dugu egunero. Eta batzutan kontura, esaten digute, hori debekatu dute orain, bai. Eta, erabili nuen, nik 17 urte nituen, nik askotan dituen, erabiltzen nuen egunero hori. Geroztik utzi ginoen, garesti baitzen, minan, merke izan balitz egituko ginoen, elikagai hori erabiltzen. Ez da ameliorante. Ez dakigu zer den, kimika da, ez dakigu zer den. Haudan, badakigu zer den, ez jakin ala ez hori da gero galdera. Jakin, bat, esan dizuet bat. Ez hemengo okindegikoa, da supermerkatuko ogia erosten dena, brioche, no? Esaten da brioche. Piskat, gozo-gozoa dena, geratzen da gozoa bere boltsan 3 astez, ez da mugitzen hori. 3 astez... Bimbo nantzeko hori. Bimbo, hori bimbo gauza. Izenik esan gabe. Jakin behar da, adibidez, goxoa mantentzeko, ez gogortzeko sukatzean, proteina bat ipintzen dutela barnean. Ena gauza da, nondik ateratzen duten proteina hori. Proteina hori, ahateen, lumetarik ateratzen dute. Hartzen dituzte lumak, gana du ahate hiltzaileak, lumak gordetzen dituela saltzeko tipo bati. Eta tipo horrek egiten du polbora bat, eta polbora hori ematen dute pastan, eta pasta erraderarik gero, mantentzen da goxo-goxo haste batez. Hala. Baina, alda ere, ogia mantendu goxo-goxo haste batez. Baina, behar da pastatxo bat egin, lehenik, behar da utzi pausatzen, behar da ogia egin, behar da berriz utzi pausatzen, maite dituzu 17-18 ordu zure ogia egiteko. Dituzu ogi potolo bat, 17 orduz, eta hori mantenduko da haste guzian ere. Xerraka mozten dugu, labean pasa, tosta, nahi dugun bezala, ona izango da. Baina, 17 ordu behar da egiteko ogia. Lantegietan ez dute 17 ordu, behar dute 7-8 orduz atera gauza, kamioiak joan ditezen, eta hortan gira.
Hortik goiti, orain. Ez dugu bimbo gauzarik deus erosi. Baki da. Hortarako alde batetik edo bestela, politika bezala, ezker, esku egres. Eta beti min alere. Eta orduan ala. Orain jango ditugu gauza onak. Nik badakin hondik ateratzen atea. Ez dut ezagutu, binean bere jabea ezagutu dugu. Arraina atera da, uste nizuet, plastikarekin uzten dute, jusa joango bat izan denetan. Euskal Arraina, lauburuarekin. Ez da gutxi. Hori da Donimareko legatza. Hori, atzo tenore berdinan itxasontzen. Bizirik, Bai. Bizirik. Eta hori da berdela. Eta hori ere, atzo bizirik zen. Utsi dizkigute goizutan 6etan, 7etan. Berdela gogo ziren. Hordan, hartzen dugu burutik. Eta segitzen badu zuzen, fresko da. Erortzen badu, badu behitu bi egun. Gero kasu, arraina hobeago da, bi egunen buruan, egunean baino. Hirugarrenean ez. Bigarrenean, bai. Hala. Sorry. Stok. Nik horrekatio topako ekarri da. Beste ikei bat eta deti, Ramuntzu egin nola izamen batetik iraka segituko deu, eta nintxe horren ikusi dugu artoa, honek aipatu du ahate egizateko erabiltzen dena. Baina artoa izan da, Euskal Herrin beste oinarrian asko erabil izan den osagai bat, esango genukezka, eta zenbait arto eremu ere bat izan deun, gune inguru, guain geroz eta gutxigo, baina artoa hau ekarri dugu probatzeko ere, hau lehen erabat zaun egozen etxetan, guain geroz eta gutxigo, arto opile o arto zopak egozen etxetan jaten zan lehen, baina hau ere galtzen ari da zerbait esango nuke dala. Ez dakit zuen, egunen okon artoa ez dakit erabiltzen duzuen, baina hor ere ohitura diferentek bat daude hemen edoan, hemen taloa itxeko arto irine bakarrik erabiltzen da, eta nire akiala bintzen iparralden taloa gehiago egiten da gari irinekin edo nasketa bat, baina ez arto irinekin bakarrik, orduan, bueno, hemen egualden artoa guain pratikamente talotako erabiltzen da, osea, arte irine talotako erabiltzen da. Eta esaten duen egualdeare, iparrandau eta egualdeare oso handia da. Eta egualde hitz egiten duen askotan hitz egiten dugu Goierriko prisma lujozko prisma ontatio. Eta hemen, guain momentu honetan, gare hola Ramuntxok izan dako bata dizendu hori bezalako, gure talogileek ditukelako altxor bat, Goierrin dauzkun talogileek, segurako, txedare. Gero atango bai, batzutan laletxe izatela, nik ez naizela esatungo eta segurakoa. Batzutan inkluso pikea egongo ezin bezala, segurakok, atangok, ze talo lujo bada eukitzea, talogile hori Goierrin, eta ondala ez asko, talazkone bai. Eta animatu nituen klase batzuk emango zituen, eta zaldibin azkenen ez da izenek eman zituen, baina zaldibin klase batzuk eman ziela zalok nola egin, urterdi bat ola izango da, eta netzako gozada bada, eta netzako herri, talogile dauzkien herri, egin barko lituek gaurren jenetxen egian bezala, baina talok nola egiten dien eakutsi. Eta azken binen, taloa bukatzen danen, eta espero ez bukatzea, baina bukatzen bali bada, hartokin ukiko dugun harremana, era bukaukoa. Eta bizkarri duzun opil hori, ja ez da existitzen. Eta taloen kanbio badauke guain. Eta talo gaina indarra dauke. Ez dute nahiko gaztek ez dautzen du ez, gazte batek horko pil hori ez dautzen, baina taloa ez dautzen do. Orduan hori mantentzeko era bakarra, nik aurrengo atango talogiekin honitzen da, zenbat urte ja. Urte mordoska hozkia, hori ja bukatzen duenen, o beste talde... Hoxe, 70 eta batu gehiago bigo joen. Hori guru hortan ibiliko die. Eta bada ordue, guk esaten duenen, gure urrengo generazioak horri heltzeko. Eta heltzeko era politxe da ikastea. Eta eakin juten dienak ikasten du bakarrik, eakin juten dienak, baina klase gehiago emango balin bazan, hori izango litzeke, pixa bat, gauza politia, zerri hartoa. Pasan duzun bezala Euskal Herrin oso importante izan da.
Eta, bueno, horri behize ez olako garrantzi ukitzeko, baizik eta ez galtzeko daukeun horri, zati Elena esan dut bezala, bereskuratzea komplikatu da, baina daukeun nahi heltzea askoz importantegoa da, eta ez bizitzea zenbat lehenago garai baten, baina zenbat errota dare gaur egun, no, baina ez da orduan baina ez da lehenago hemen segurata izalen tarten eba zeon errota eala, hortxe zeon, izalda seguna esan ez kaskon da hanpon ondokon. Bueno, hori ez bereskuratuko, baina behintzet animaukeu pixka bat burun menpe, hartuari hor daukeu, batzen zerbait, ogie aira pixka bat iotzen, aira pixka bat iotzen, baina egi esan barra dauna da trampeautako, karo, oso nastuta dau. Eta pena bada, hain nastuta dute gatzati. Pena da, hain nastuta dutea, ogie harto ogie jatzen duna, eozin, ez da harto ogi natural bat, oso nastuta dau. Ez beak esan duen nasketa horikin, baizik eta beste zereal batzukin. Orduan, pixkat iotzen nahi da, baina jaioko da, esan zute harto ogikin eiteko zea hori pixka bat iotzen jungo da. Hoi, seguro, Gero, irinki hauekin eta hitz egiten seituz, gaztaina irina, garai batean asko erabiltzen zen, baina han gehiago ez da, baina ez dakit nik horrek ere, ze garai ditun, edo hemen gaztina errea eta baina irina moduan, ikan ezagutu dut, ez dakit ez zuzen. Ipagaldean gaztaina jaten zen, baina ximinean, hemen bezala, denetan bezala, ximinean, eta aldiz, etzen fruitu bat, afaria zen. Amatxi den denboran, baseritaga ziren, justuz Dona Paulen unden, baserina afarra eta Lapurdi tarte horretan, han bazuten baseria, eta neguan, ohitura zuten egitea aldi bat edo bi aldiz hastean, egitea gaztaina, esne beroa eta sagarnoa. Hoizen afaria. Eta galdetzen nion, ez zinuten besterik jateko? Eta ez, ohitura zen, hori jaten zen, neguatzerek eta hotzatzerek hori jaten zen. Eta taloak egiten zituzten, baina ez jaten ditugun gu bezala, guk taloa bakoitzaren zat bat, ematen dugu da jazpikoa edo gazta, plegatu, urtu eta bakoitzak berea. Han ez zuten hola egiten. Taloa zen ogiaren ordez. Ez zuten 5 pasai talo, bat bestearen gainean ipintzen, eta bakoitzak zatzi bat hola jaten, afaltzean. Gasna, duan, eta gaztainekin. Gaztaina irina, hasi da irabilia izaten Ipar Euskal Herrian, Korsikan erabiltzen baitzuten asko. Kortsika, hola da, eta gainean hotz, azpian bero, eta itzulean itxasoa. Odan garia ez da denentzako aski. Eta han gaztain ondoak baituzte, eta han gaztainarekin hasi dira aspalditik egiten, lehenik irina, eta irina hori egiten zuten eztiarekin, ura edo esnea, eta gero nahasi eta berotu. Hoxe, egin zuen pasta bat, hola, beroa, 200 gramo dian eta etzinen gehiago goxe, trago bat gainetik, eta lanerat. Ez da ona baitzen, ez baitzen besterik zen. Gero, egia da, ona dela. Eta orduan, hasi ziren, ipagaldean, gaztain ondoak izanki, gaztain egina pixkat egiten. Gero hori, ez da toki askotan egiten. Duela, rat dezagun, 100 bat urte, toki oso toki gutxietan egiten zen. Eta berdin, gaztaina bezala, ondioak, peretsikoak, ez ziren biltzen. Biltzen zituzten bakarrik papunak, eta berbada gorringoak, bi mota ondio. Ezagutza ez zuten, bazakiten pozointxuak bat zirela, eta ordan ez zituzten jaten. Eta baseri bakar batzuek zituzten biltzen, beste guztiak, haiek baitzakiten zein jaten altziren eta zein ez. Eta hori jakitate bat zen. Galdu dena iparaldean, duela 200 bat urtea hasi da galtzen. Frantses irautza hasi delarik lehenik, gero normalizazio bat izigarria izan da, gero hortik goiti 50 urte usiz gerla bat izan da, eta hortik goiti nivela denak frantsesak behar ziren, Euskal Herrian behar ziren bizi izan Bretainean eta Alsazian bezala, denak frantsesak baitziren. Orduan, bertako partikularitate gauza txiki horiek, galdu dira edo mantendu dira, gordez. Orduan, toki batzuetan oina aurkitzen dira, familia ohitura bat baita. Ez da, orduan, orain bai, moda baita berriz, xar gauzetara berriz joatea, berriz hasiko gira, gaztaina irina erabiltzen, hartu irina gero eta gehiago, hori izango da orain, hori hasi da duela 30 bat urte horren. Hor arte antxu galdu da hori guzia. Eta, nunbait, kultura parte hori mantendu da janariaren gatik, janariari esker.
Hala. Eta pena da, baina badira toki askotan, nire urtekoak, 50 piku, gandezan, ez dutena ikasi euskara eta beren gurasuek dakitena eta beren aitatxi amatxik zakitenak, baina hoien, nolagan, ez, para no añadir de peligro, ez landirrean izaiteko, euskara hori negatua baitzen, frantsesa baitakite bakarrik, eta orain nahi baitute beren hauak ikastuan ipintzen baitituzte adibidez. Baina, nunbait, kultura hori galdua behar ditakeena, moztua behar ditakeena, alere mantendu da, hori ardikasna baita. Frantsesez ere ardikasna da. Fromage de brebis, minan, frantsesez mitzatzen badira, errango dute ardikasna. Eta nunbait, ari bat da. Ari bat da, ordan, antxu galdua izan dena, nunbait, elkagaietik berriz ari gira errekuperatzen. Eta zure lana bezala, basirira hartara joatea sagar hoien bila, ez baitira ikusten nion, eta guk ere berdin, beste batzuetan. Iringoien rekuperatzearenak badauka zerrikusi gaur egun hainbeste hitz egiten den zeliako historio horrekin, glutenari alergia eta ez dakiz zer, eta bada alternatiba edo? Bai, alternatiba bada, baina nok nahi du eman eskua poltsikoa, noi da arazoa. Lehen behar da jakin, ogia egiteko baziren 380 mota gari desberdin. Denak gariak, baina 380. Eta 380 mota, nola erran, basirian ere iten zelarik, garia, nahasketa janik egina zen. Urte batetik bestera, eta ziak atxiki gordetzen genituen, eta berriz ere iten. Ez ginakien batzu handiago, besteak txikiago, besteak gorriago, baina nahasketa horrek zuen egiten, etxe hortako ogiaren gustu hori. Industria hasidelarik lana biltzen eta dirua irabazten, hori nibilizatu dute. Ordan behar zen, ostion esaten nuen bezala meliorantez, behar zen ogia igo laster, behar zen ere fite, eta behar zen eraman, jendeen etxetara fite. Eta hortarako, 380etatik orain erabiltzen dituzte ustut 350 bakarrik. 350 ez dira nahasiak, batek baditu 2 mota egiteko bakarrik bimbo, beste batek baitu 3 mota egiteko pan casero del supermercado tamien, beste batek baitu beste 25 mota egiteko ogi ona, eta azken batek, izango ditu azken 15 erabiltzen dituenak, baina berak emango ditu 17 ordu ogi baten egiteko. Hala, ona izango da, minan. Bera, zurra izango da, ez hasiko beratxa izango, eta... Gu bezala? Irazin barazut da. Hori da, hori da, sakrifizio bat da, nunbait. Kalitatea egiteko, badak kosta bat. Aberasten altzira, baina jendea posundatzen duzu. Badak responsabilitate hori. Orain, jendea ez da hino konturatzen hortaz. Baina... Jendea ez da hino konturatzen hortaz sobera, baina hemendik eta glutenen alergia hori ateratzen da, askotan, ogi industriala jaten duzuarik, hautzarotik. Hori frogatua da. Kosta meliorantez, eta gari horiek egiten dute zuzula ongi diseritzen. Eta froga bat izan da, bazen tipo bat Parisen 55 piko urtekoa, eta momentu beti eri, beti gaizki, eta medikoak esan dira, gluten hori ez duzu soportatzen, da duzu gelditu ogia jaten horrein. Eta ogia maite zuen, eta ogirik ez, eta tipoa triste, gaizki. Eta konturatu da, bazela okindegi bat Parisen, egiten zuen ogi mota bat. Ez dira luzeak, bat, ditu olako ogiak, tipoak, eta mozten ditu karatuak, olako zatitxoak mozten ditu, eta joten zira, balio du 10 euro kiloa, bere ogiak, pentsa, 10 euro kiloa balio. Hemen da, euro bat erdi eta 2 euro tartean kiloa. 10 euro kiloa saltzen du. Eta egiazko gariarekin egina. Eta tipo hori eritzen baitzen, jandu olako ogia, eta ez da gehiago eritu. Joan da medikoaren ganat, esan dirazu ogiak zuela txarra iten, begira, ogia jaten dut olakoa, eta ez nahiz eritzen. Eta medikoa gaitzitua zen pixkat. Badakit hori duzula, badakit ogiaren gatik dela. Eta mediko hori joan dat, okindegira, galdetzera, ez ematen duzu zure ogian, zer ez duzu ematen. Eta tipoak eran jo, nik erabiltzen dut gari hori, 3 mota gari, neork ez zituenak erabiltzen, emaiten baititu 2 egun eta erdi ogi baten egiteko. Igandeko pastak egingo du asteazkeneko ogia. Jakin beharra da, industrian ez da hola, goizeko 2etako pastak egingo du 6etako ogia. Eta behatzitako, agian dena saldua da, gero botatzeko baita, sukatuko da ez da hona gero. Hortan gira. Hortan nunbait, erraten dugu ogia dela txarra gluten horretzat, ez da ogia txarra da, jaten dugun ogi hori txarra da. Eta orain froga da, horrek, eritzen gaituela. Eritzen gaituela. Akustu eta hor txiki bat, beretzako ongi da orain jakitea hori. Gure denboran ez ginekien. Batzu asko aberastu dira,
Eta baztu hil dira. Edo ez ditu ogiak hil, behar bada hil dira 10 urte goizago. Hala, ahuldu baitira eta betonzoina baita. Eta hori problema da, ofizialki datzia da zer den, berreunta berreunta zazpi, zera, baina jaten dugu ere. Donots bimbo ez baita txagal hauetan goxi zilelaik. Hori da garazoa. Hala. Bueno, hala, sukalde eta... Gibela jandu zute, denek, probatu zute gibela? Bada bukatu, nik zute eramango etxera berriz, Hori ala ere ez da gibela bakarrik, Ez, bazen, marmelo da pixka gainetik. Eixat dizuen, zuen, gizuek egan. Bueno, ianik, gauza asko zitzegin genezake eta... Zortzitan bada bukatu, esplikatzu bakarrik gero asko naiz berotzen. Hau da, gibel bat, osoa zena, moztua izan dena, ordan, mozteko ez dena usteko frigoan ematen dugu, freskuran ematen dugu, hola, gurina da, bezala, gogortzen da, eta hor mozten dugu garbiki. Hor emango dut gatza eta biper beltza, eta zartainean emango dugu. 30 segundu alde batetik, 30 segundu bestetik, atxikiko dugu pixkat gordina, minan erdian gutxi, eta gero jango duzute zuek. Bueno, ez nila bukatzeko nahi nuen, baina hori da, informalgia aipatu eta askotan txisteak egiten digutugu ontaz, baina jateko ohitura, zesango nuke, ordutegi esate bateako. Zuek frantxesan zehateo, zuek espainolak, danak euskatunak izan da ere, zenbait handiz izoten nuen hori entzungo. Eta gero, gaztaren inguruan daukeun, ohitura diferenta ere, neozein etxetak honda, eta bost gazta klase edo zein bazkal ondorenean. Aberatzen etxean hori, Askotan bai. Bai, ohitura da, gazna platera bat bezala da. Hori da, hori esan behar nuen, ze hemen guk gaztaile postretzat hartzen dugu, han gazta da, plater bat, eta gero etortzen da postrea edo deserta. Baina gaztaile ez da deserta. Ez, gazta da. Hori da, hola. Gaztarekin jaten da, entxelada. Letxuga esateatako ateako dute gaztakin eta ja plater nagusiaren ondoren. Baina ez da... Plata nagusia, ematen da, hori da, sukalderi burgesa. Hordan, ez dut erantzu, da sukaldaritza burgesa. Haragia bukatzen delarik, ematen da entxalada, letxuga. Eta letxuga antxu bukatu delarik hor ematen da gazta. Oda, platera berdina egiten da, platera, gero entxalada eta gero gazta gainetik. Eta gero biltzen dugu platera, eta gero badira postreak. Eta hor, kasu. Lehenik badira natiak, gero badira fruituak, eta gero bukatzeko bada pastiza, pastela, izozkiarekin. Hori da menu ofiziala. Hala. Hori burgesa, bai. Ez hamburgesa, burgesa. Hori ez da eurero. Ez, hori da sekula. Hori amatxinen demorantzen, bukatu da hori. Ez, hemen egoaldean gaztaia gazna, Bai, gazna. Gure gaztaia. Bueno, igo lan hain, Badakigu, no? Hau beti mintzoni lanean. Eta egia da, ikasiko balimaren duna hasieran jaten, askoz gehiago gozauko nukela gaztaietaz. Eta hori izaten da pixka bat, arazoa, gaztak probatzeko garaien, bazkal edo torro ondoren, probar balima dituzu hiru lau gazta ezberdin. Claro, hori zuku eratatzea eta hori gustoa eta horikin disfrutatzea zailagoa da, hiru lau gazta horik hasieran jate hori maitugu. Guk hemen jarriko alimainun guain dauken gosekin deno, zen guain ja jandeu, joa pixka jandeu, eta guain dauken gosekin atako alimainu zen dozen ardi bat gazta, probatzeko asko ze, iniziatiba gehiago egitzen dituzu, bukaeran baino. Eta gure ohitura da, beti, postre bezala, gazta. Eta egia esan, ohitzen balin bagea, ez daula zertan aldatu berri, baino behintzet, behin proba egin. Gunik altzikotan igual sozietateen ekin detenen elkarten kuadriakin da etortzen dieta, igual jartzen dizkio, hiru lau gazta ezberdin. Baina lehenengo gauza, jarribaren antxoa urdeztikoa edo eta izer, lehenengo gauza gaztaia. Eta gaztaia janda gero, seitzen du menukin. Eta gaztaio horren sarrera ez da berdine, ondoren jaten dezunen bezala. Orduan, aukera gehiago ematen dizu gauza probatzeko, eta zerbait potentzia balimadu, zerbait fuerte balimadau. Pixka bat, ematen dozea hori, jolas puntxu horrek. Eta eak, iparralden, behar izan duen bezala, burgesan etxen igual bost gazta egongo die, baina egia da, kultura, gaztakiko kultura, gazta generalen hartuta, kultura hori gurea baino handigua dela. Gu dauken gazta kultura da, Iria Zabalgo gaztan kultura.
nire mazai esaten du gazta gusantzaiola, baina ez da hain egi, ez da 6 gaztako tabla baten, bakarrik bat edo bi gustantzaizkio. Orduan, karo, ez zaio gazta gustatzen, gustantzaiona da Idiazabalgo gazta. Eta hori da, pixka bat gure faiotxo bat, beti tendentzia dulako gure hemengo gazta, no? Gutegia karnizeria eta dare lau gazta eta alare hartuko deu Idiazabalgo kuñatxoa. Bueno, aukera badare, da beste produktu bat, eta hor dago baita jolasteko, probatzeko, eta bueno, moin zein berdekik, zerbait prestatu berdek ez zala, hori? Asko itxaitik gara. Asko hitz eta lan gutxi. Ni galdera bat, Basque Culinary Center. Berrekik dute irkagaia, unekin, Ze iritsi daukek edo pixka jendeari esplikau ze egiten ari dira. Basque Culinary Center, gizautzen alde, Ramutxo. Polemika. Horregatik da. Ba, ezagutzen dut. Behinan ezagutzen dut, lagun bat izan baita ara ikasketen egitera. Bai. Eta orain ari da lanean Madrilen. Oain zeitan da? Madrilen lanean. Da sukaldari hona da. Bai. Ez dut, ez dut aski ongi ezagutzen ere iritzia mateko. Claro, a ver. Bakit polemika badela. Ramutxo eta ni ezautzen gea, prácticamente guantxe ezautu gea, ez dautu igual nik nire iritzi ematen dut, eta igual beste sukaldari ikuspuntua dauke. Baina, bueno, bire politxe da, bakoitze gurea ukitzea, eta nik ez da behan nun hasiko zen ikasten, eta ni egiten da, ni nun hasi naizen ikasten. Ni sukaldera hasi nintzen ikasten, hemen, fregaderan. Hemen hasi nintzen ikasten, eta gaur dauket jatetxe bat. Eta Basque Culinary Centerren arazotako bat, ez dala, ez da esan nahi, hor ikasten donak ezin dona lortu, baina arazotako bat da, ez dala ikasten hasten hemen. Ikasten hasten da, ja sukalde, lujuzko sukalde baten. Lujuzko aparatokin, eta bentaja izugarrikin. Eta bentaja hori ona die, baina falta zaizkizu beste gauza batzu honek ematen dona. Orduan, claro, horrenetzako ekilibrioa behar da. Eta Basque Culinary daukena da, azkenen sortutako, nire ikuspuntuz, elite mailan sortutako ikasketa batzuk emateko aukera eman don, unibertsitate, sukaldeko unibertsitate bada, eta ikusten dugu, 80 bat ikasle inguru hortan sartuko dira promozio bakusteko, ikasle oso gutxi die, mundu guztitik datortze ikasle hori. Eta hor, sukaldari baino gehiago formatu baino, hosteleritza maila pixka globalago behiratuta sortzen dian jendea da. Muntxo ikusten dugun ez beha sukaldari petoa da, ni izlari gehiago, beha sukaldari, lanen daulako. Esan dizut, gu sentitzen dugu sukaldean lana bezala eta gure medioa da lana ikeko eta lan horrekin norbaitea transmititzeko. Hori Basque Culinary Center batetik hasita komplikatu da. Zorgia, ipinogia magna, guk ikusten dugu pixka bat... Zuri, eta bagoalda gehiago galdetu. Sukaldarintzako pixka bat gehitzen da, gauza asko falta zaizkion ikasketa mota bat. Ni nire semek izango balitz sukaldari nahi zola izan, ni nire semek sukaldari izan da Basque Culinary Centerrea bat duke animatuko. Ulertzeke sukaldari ez danak semek aldetzen alima dio, nahiko dola gauza gobena bere bezementako, eta orduan lehenengo gauza ingo dona da Basque Culinary Centerrea eman. Azkenen medioa ezautzen deunak, badakigu, hor ze trampa da hon. Eta trampa ez da trampain nahi dutelako, baizik eta beste elite edo beste maila bateko ikasketa batzuk eta hori ez da sukaldaritza, gauza gehiago abarkatzen ditu. Oinarri falta zaiola. Niretzako bai, oinarri batzuk falta zaizkio, eta en cambio Euskal Herri mailako hainbat sukaldarintzako txoiazo bada. Klasek emateko, esan ez dut, gure dirukin egindako inbertsio potente horrek, onura dauzke, baina jendeo kontuz Ramutxo horrekin, onura dauzke, baina... Diegnia ja zaintzen. Onura dauzke, baina nik uste dut gizarteko poblazio parte bat entzako. Ez da nola ikusten deken, ere hola ikusten deken, no? Aizkenekoa, ja. Bakizu Ikerrek, Durangoko azokan aurkeztu dela bere liburu bat. Nik hauen. Eta 2000 ale saldo egin ditu eta seguran beste 1000 bat edo saltu da. Orduan, a ver, esplikauzak nola egin hau da... Hau da zea bat, guendala 2008 izango da, gutxo gara da, 2008 inguru hortan
egunkarik dauke ataltxo bat, nuen bertan sukaldari batek ematen du rezeta bat larun batero, ematen zuen larun batero. Eta 2008 urtean sobrare sukaldaria juntzan, eta deitzu ziaten aber nahi non, bertan errezetak eta idazten hasi. Eta baietz, hola hasi ginen, dela 2008tik oain arte haitxu geha errezetak idazten, eta hasieran guretzako nahiko komplejoa zen. Errezeta pentsatu bat beste, baina bueno, gero mekanika nahiko erresa itzagun, pluranen hitzekin ez, errezetak nerek dien, baina idazten ditunan ere emaztea da. Ni dauket, el negro no la negra dauket nik, ez dauket. Orduan, astero ungea errezetak egiten da, sukaldari batentzako ordenagailun eukitzea, ez da izen bat errezeta, idatzita, eginda, hemen dago argazkik eta atatzen zituzten, azkenean hor dago material pilo bat, eta material horrekin zer egin da. Garbi zeon material horrekin zer egin bardan, liburu bat. Baina, garbi zeona da, horra aukeratu gara zerela, nire ikuspuntutio, rezeta batzuk, nun gaur egun faltadan, merkatun, estilo ontako liburu bat, liburu darolako pilo bat, argitaratzen dira urtero liburu bordoska bat, baina liburu nahi non bilatu liburu izan, zerbait, hizkuntza aldetio idatzi don pertsona euskaldun izatea, eta horrek esan nahi do, eozin euskaldunek irakurtzen duen liburu hau, ikusten dola ez dela erdaldun sukaldari batek idatztako errezetak euskeratuta, baizik eta euskaldun batek idatztako errezeta diela. Eta hori hizkuntza nabarmentzen da, eta gehien bat osagaietan, zein osagaie dielako gurek. Tipola, piparra, batzuri, eta urrengo errezeta juten zea, eta tipola, piparra, batzuri, ez dut, oso errepikatzailea da, eta denominadore komun hori badauke errezeta guzti, nun osagaiek oso gure dien eta oso eskuragarri dien. Eta hori, normalen liburu eta sukaldetako askotan falta da. Eta bestea, gero teknika aldetio, denak diala baita erresak. Lapiko, zartagi, labe, esan ez dute edozo pertsonak eta edozein momentutan egiteko kapazitatea eman bardon liburu bada. Eta egin gendun, Durangora eraman gendun, eta Durangon izan zen bazokiat pixat esplikatzeko baina hemen, rezeta? Ez dut errezetarik ebango. Ez. Ez, lehenuke gatza eta biper beltsa pixka, tala, besterik ez. Ez, baina esan nahi atuain, zerbait hasi barra izteken, hasiko neoni momentu aten, hasi, gero seituko janik, baina arraina botatzen. Errezeta, esan duen bezala zurrukutuna, deno garbi egitu da dela batzui zopa bat, bakai hauekin, bai? Kasu honetan zopako behar da, bai. Bikain. Orduan, kasu honetan, lehenengo gauza inbar dituna da, kokotxak pilpillerara. Orduan, kokotxak pilpillerara iteko, jarriko duguna da, lapiko baten. A ver, sukaldari, venga, aurrea. Gasa. Zure aurrea. Ikusi eta ikasi. Jarriko duguna da, ez zuena. Jarriko duguna da lapiko baten, bai? Lapiko zabal baten oliboa. Oliba, bai? Oliba hoi, jarri behar diuna da, batzuri txikitue eta piparsekoa, txikituta, bai? Piparsekoa dek, gindia berdea utzita gorritzen eta gero sekauta, Eta gauza importantea da, gauza garrantzitsua da, olioa berotzen hasi aurretioia, batzuri ere bai txikituta ukitzea. Zerati askotan gertatzen dena da, jartzen dugu olioa berotzen, hasten gara orduan txikitzen batzurie, eta gero botatzen dugu batzurie berora, eta hasten dena da prejitzen. Eta gu behar duguna da, olako platerak egiteko, sue guk dominatu. Eta du dominatzeko behar duguna da, sueia hasiratio jarri olioa hotza daula, batzurie eta piperra. Eta orduan gu aia kontrolatu egiten dugu, eta lasai kotzen hau daikegu. Bestela egiten duguna da, seitxun bota hasten da erretzen, gero hasten zea kokotxa bila, eta beti berdinen gare. 25 euroko bandeja bat hartu eta batzuri erre batzukatio, pastilla egiten diau. Eta gero gainatzeko kapazidade batzuri bota eta berri hasteko. Orduan, gauzak ondo hasteko, egin behar dana da, hotzetik hasita. Eta batzurie dantzan daunen da,
ja hasten denen hotxa zarata ateatzen, bai? Zarata ateatzen da, ja hasten denen pixka bat, hortu ikusten duzu denok, igualez, o bai? Dantzan daunen, egingo duna da, kokotxak, bertara bota, bai? Bai, gatza bota dira, zati kokotxa dia freskok, bai? Orduan zer gertatzen da, guainin behar duguna da hemen, konfitatu oso geldo bat. Eta zenba denbora, aizta kokotxa nahiko majua ikusi, 3-4 minutu ukiko deu, baina oso temperatura bajun. Bajue da importantea, zati prejitzea lima deu, temperatura altun, behar botatzen don, jugo guztie dala gelatina eta urea, behar botatzen dona egingo dana da, oliokin txoke, eta egingo dana da, desagertu. Eta orduan, hori ez desagertzeko egin behar duna da. Zu motelen, konfitatu 3 minutu, eta gero tapatxo bat jarriko diu, eta utziko duna da reposatzen. Eta horrengo duna da jolas bat. Izena jarriko izki hau, ide izena nola Iñaki. Iñaki jarri behar diago, gaurko kokotxan jolasan parte. Ez, jolasa ez temoitzea, Ez temoitzea. Ez temoitzea. Importantea de gaur, eta gaur ikasi behar dezuen nola ligau moitxu gabe. Pentsatzen duelako ligatzen dela, akzio mugikor batek atio. Eta bueno, bai, akzio mugikorrak ligatu jendo. Baina akzio mugikor hori konstantemente eikeagatio ez da ligatzen. Orduan pixka bat, lehen hau izan deten zergaiti hori, hortik jungo da pixka bat zuei, jolas hortako, bueno, hemen ikusten dezue, esan deten bezala, nola igon, bai? Era ikusten dezu dela? Bai? Usai. Honi tapatxoa garriko zu hau? Errezeta bat hau liburu? Ez, errezeta hau primizia da. Ureko liburuako. Bai. Eta guain, bueno, tapatza limeiko betu. Bai, hau bai, jazta. Eta guain goduna da, guain, zutatik kanpo atea, eta Iñaki ordui baukek. Zer dut? Tala orden. Vale, zortzik eta la orden. Iñaki, zortzik eta la orden. Orduan, hemen di pixkatea jungo nio behai pixka komentatzen, behak zeingo lieken, normalmente soziedade baten, elkarte baten, otxen zer gertauko litzeken. Hau hemen utziko dugu hain. Kusi ez du, zutatik kanpo, eta, vale. Eta hain beste lapikon, egin behar duguna da. Berdin, olio jarri, bertara, hemen imar ditu noin, batzu izopa batzu, bai? Hemen ingo duna da guain. Botako dugu batzurie txikituta. Kasu honetan, dantzan hasten bakarrik ez, baizik, kasu honetan pixka bat, pixka prejitzen hasten daren, orduan bota behar duna da, zopakoa. Bueno, hau iten da mitatzen egalin baek. Nahi Igual, gero ez zehatzeko, hau prejitzen hasten daren botako dio zopakoa, eta botako etena da, arraisalda bat dena bustitzeko. Gero bitarten behar pixkat itzaiken haituko dalako. Gero retomatuko dugu pixka horretzetan. Informazio bat, gazteen entzat eta mutilen entzat bereziki, nola rapatzen den legatza bat. Utsi. Legatza euskalduna, uratu duzute. Hau da nola, begira, begien artetik eta buztana. Hemendik lotzen bazarete, zuen aztarnak izango dira. Oso fina da gain bezala. Hau da, ustu dute, torri haintzin, hor aterako dizkiot bazterrak, eta gero zatitxoak ingo ditugu, jastatzeko zitroina saltsarekin, limoi saltsarekin. Hala, agapatzeko, hola. Batek agapatzen badu hola, ikusiko. Hala, hori guztien dizuet, frantzis ez da, baina euskalduna da. Utsi. Goxuan. Bueno, hemen nahi da zehatzen. Pixka baia indarra hartzen nahi da. Eta honi, ogi botatzen diotenen baita, gehiago pixka behar luxago bota behar diotena da, hemen da hon, pipar haragi hau. Oda txorizero, txorizeroa uretan zehatuta, hidratauta, oda pipar sekoa. Eta orduan, hidratauta gero, eken dena da, kutsillo batekin,
bere mamia atea. Hau gaur egun potetan saltzen duen, ja inda. Baina, nahi donantzako behakein, dauke beste bentajatxo bat. Nun, daukeu bere ure. Egon dan ure, eta ure honeke baita kolorea ikusten duzu ez da ure normala. Baizik dauke, piperran, ez zaporea. Hoi potekok bakarri daukena da mamie. Orduan, botatzen dugu gie. Hau utziko dugu. Pixka bat, behotzen gehien bat behotzen. Gero, momentu ateratzen dainen, nahiko nuke beste aipamen bat egitea barrei buruz. Hemen esateatako txorizeroa ezagunera oso, edo dindileak, ibarrako langostin horiek, eta espeletako piparra oso jende gutxik ezagutzen da. Bueno, bai. Eta han espeletako piparri gabe ematen du ezin dela sukaldean aritu. Erran unitxon? Zuek asko ditzen duzue? Dena da espeletako piparra. Bada, jakin zertarako. Biper beltza zen koloniatik etortzen zen. Orduan, espezie oso garesti bat zen. Biper beltza ez zuten denek erosten al, biper txuriak. Biperak ez ziren erosten al. Lerzatzen zu, bipera da, le poivre. Biper beltza dizen du, ez da biperra da. Ez da biperra ere. Pimienta negra. Hoi da. Eta hori erabiltzeko oso garesti zen, orduan etxeko biperrak hartzen ziren. Gero, deitzen da espeletakoa label bat sortu baizuten. Eta erabaki baitzuten diru irabazteko, hola eta hola izango zela eta espeletako biperra izango zela. Gero gertatu dena, ona da, saporea du, ez du sobera sistatzen, gertatu dena gero, Frantzian eta gero Europan eta munduan saldu dute. Orduan, bada ikonografia hori euskal sukaldaritzan, bada, iparaldean bereziki, espeletako biperra. Eta jende guztiak iparaldean uste du, egoaldean espeletako biperra erabiltzen dela ere beti. Baina, label bat sortu baitute, artifiziala da. Gero, erabiltzen zen etxean zen biperra. Eta biper ferde asko ere, kasu. Gorria beti binean. Guk hemen espeletako piparra ez dugu erabiltzen. Entzuna bai, bueno, gu behintzet, sukaldari genok edo, asko entzunakoa daukeu. Eta batzutan hartzen ditugu, xehetutakoa, kaiena modun erabiltzeko. Hoi da. Bai, zati indarra dauke, mine da, edo ez, esan deke. Baina, bueno, mine danak bere grazie badauke. Baina hemen normalen piparrakin, hemen etzagu piparra oso mine gustatzen. Zati, lodosakok osten ditugunen ez zaizki gustatzen pikantek. Piparra gernikakok jaten ditugu, baina padroiko iruditzen zaizkiu pikante daukenak. Zaitu, hemen mine, Goierrin, esan ez dut, egualden esaten zuten behintzet hemen, Goierrin mine ez da inbeste gustatzen. Gustatzen zaio nahi, gustatzen zaio, Bai, gustatzen zaio nahi, gustatzen zaio. Baina ez da zaletasun izugarrie, minekatio, beti guten zea, edo zeako, ibarrakoke, aber txikik, edo aber ondo ureztatuta daren, ez dela seikoan txego malima da edo beroa malima dijo, txetxu mine da, eta, hombre, gustatzen zaio nahi, pues encantado da vida. Baina, generalen etxetan ez da gustatzen. Eta piparra esan dezun bezala hemen ibarrakoa beti botetan ezautu deu, eta ja hoen dela urte batzuk iotzen nahi da asko pregitzeko erabilpena. Bueno, hemen orduan, honi, etxen duna da piparran ure, bai? Eta salda arraiena. Bakaia hauena izango aliz, hau legatzana da. Bakaiena izango aliz mazan, guen dio, hobeto. Baina, bueno, bakaia hauena espalima da. Kutxanatxo bat... Mikel esan degika da? Iñaki. Ja, 10 minutu pasatxu, gauzen bai, 5 minutu ala bai. 6 minutu, oide. Ondo, Iñaki denbora serio hartu dik, plaza. Bueno, hemen gertatzen dana da, goazen demagun, Iñakik asteuka eraro diken dola, bakai haue pilpilen, bai? Eta orduan, ondon dauken nahi, esaten dio, hostia, eta bakai hau behar dio. Eta orduan, guain momentu honetan, esaten dio, hostia, hone pinta errazokik, guain hau iken da, mene hau, eta atatzen dio, gelatina guztie. Hori esateo Iñakik. Eta ondoko ez daukile ideik, baietz. Eta orduan Iñakik astea moitzen. Guain, ordu hortan. Taka, baina ez da, siber, hortxe da besita. Nio dinok imagino behar dugu, beha hortxe daula. Meneak eta menea. Eta orduan, ondon daren guztik, pentsatzen du,
akzioa iken nahi dana hori dela ligatzen dona. Baina ez da berez hola. Ligatzen danen, da temperatura dea jau aldako. Temperatura hori ez balima daiatzen behin ez do ligauko. Orduan, beha guain haste balima da, bukauko do ligatzen, ni ez zena izen momentu berdinen. Osea, ni hemendik ordu laurden batea edo 2 minutu hasten naizen lehen hau ligatzen, ligau ingo dut. Ba, behar bai, egongo litzeke, guain momentu ontatio, nik ligau dute momentu hortarte moitzen haituko litzeke. Alperrik. Hoi bai, bere ondoko, bukauta gero, zati izarritan nengo zan, esango zion, Iñaki, tío, aiz el puto amo, tío. Esango zion hoi. Eta, zer gertatzen da? Ez dakila zeatidan. Eta oin okarragoa da. Ez dakit zeatidan, eta oin okarragoa dator, gertatzen danen beste gauzea, eta hori Ramonek guain parrengo do. Hau. Ya está. Parrengo do. Behotzen hasen danen, zatik hau, ja, oztuintzaio. Behotzen hasen danen, derrepente, desligau iken zaio. Baina aurreko netzaion desligau, baina guain bai. Orduan hor sartzen dut duda batzu. Hori denak pixka bat, kongonez gero, argitzen. Orduan, denbore hartu dek, 6 minutu, guain ja izartitan hasi haiz, eta ja hor txezeo. Hau utziko jau, eta jungo gaituk bustitzen behar doneran. Hau dio, guain ikuguetan. Arazoa da, ligatzea da, askok uste dute beti mugituz, emulsio bat izango dela. Eta grek raten dugu ez da emulsioa hori da, proteina, ateratzea jusa, eta jusa hori loditzea. Nik, ingo dut mugitzen dena beti, nik emulsioa egingo dut. Hemen da, zitroina jusa, limoi jusa, txikitu duguna, litro bat erdiz. Erdia da geratzen. Orda, badu pixkat, nola egan, erresimeta saporea pixkat, marmelada saporea pixkat, hola. Baina ez dut karameloa egin, ez da hasi sukrea pixkat loditzen, oino. Ego si dugu, berotu da, 1 gradotan, txikitu da, eta hor itzeli dugu. Hor, egiten ditu gutxi gora da, 70 grado. Hor egin duguna da, salsa bat, limoi salsa bat. Oso erresa, zitron jusa, gurina, gatza, eta hau da, zitroina deitzen dena beldi. Zitroin freskoak dira, ura eta gatzean kontserbatuak. Ordan, aurkitzen duzularik, barnekoa ez da jaten. Barnekoa gatzez betea da. Ez da ona jateko. Asala bakirik hartzen zaio, hola txikitzen dugu txikia eta oso fina da. Oso goxoa, oso guria da. Gatzan egon baita. Horren horreziko nahiz nire multsua egiten. Ba, lasai. Eta zuk esan noiz gelditu, nik... Lasai. Noiz nahi gelditzen albaitut. Hala, hor da hasteko erresa da, Tu izerditan, ni jadanik ala naiz. Nik beti mugitzen baitu, ni izerditan naiz. Bai, hau Ramuntxo baina iten nahi dana, iretzako normala dek. Bai. Guretzako hemen, hemen ikusten dugu grasa kantidade guzti hau. Horako kazo txiki baten sartzea, salsa bat eitzeko, hemen darena ikusten, ez tek ona otxarra dekela, ja? Ba, txarra da, hilko dira. Mila, ona da, ja, zapore ona du. Baina, otxura, esan dizut, otxura zaparte da, como flipantea da. Zati, hemen daun kantidade hau, errez esango nizuke, bueno, adiez, nire etxen. Bada kilo erdi bat bada. Nire etxen egia zabalen, nire etxen, hau urte oso ez da konsumit. Esan dizute... Edo bost jenderentzat, behar bada. Bai, bu bost geha. Bakat. Bost geha. Zema gazna, Gazna bai. Gazna bai. Baina la hostia da, kriston difentzio dau, zema mantekila erabiltzen dan. Frantzi oson ez, Frantzi oson ez da kantidade berdina ezatzen, Bretainian beriziki, Bretainian, Normandian eta Parisen. Ni lan hainean, Provenzan. Bai. Hau asko. Karo, han erabiltzen da olioa. Mediterraneoko kutsu dauke, eta nahiz da Frantzi izan, jateko era oso... Zeagoa da, garbigoa bezala da. Bai. Gauza da, Italiako influentziak baituzte asko. Alzazian baute Alemaniako influentzia, asko xerriki, asko konserba, asa, hotz egiten duen eguan, patatak. Aluminioa izango alimazan bai, baina... Toki bakoitzan jaten da, bertan den elikagaia. Horan gauza da, maionesa, emulsio bat da, aldiz emulsioa hotza da. Arrautza goringoa, minarea edo ez, olioa, nasi hartzen du eta gero higo. Egiten aldira 1 litro maionesa, arrautze goringo batekin. Bai. Bantzu egiten duzun, litro laurden olio guziz,
kutsara txiki bat ur. Arraulzeak ekartzen du proteina ligadura hastapen hori egiteko, baina ekartzen du ura. Oda momentu batez, emulsioa da, nahasketa bat estabilizatzen duguna. Eta beti behar da grasa eta mea, ura eta olioa edo gurina. Hor, ez dut ematen berotzen. Ari da osten emeki, gurina urtzen da txokolatea bezala, 37 gradutan urtzen da. Odan, 37 gradu goretik gorago beti urtuko da. Emekiago, baina beti urtuko da, hor ez du balio berotzea. Saltza bukatuta, berotzen bagiru berriz, hor separatuko litake. Zitroinak segituko luke txikitzen, baina gurina ez da txikitzen. Gurinan bada 150 ura hori joango litake, eta bukaeran begin nuke oliba bezala, gurina. Hala. Baina emults ez ditake ego saltza hori, gurina gogortu alitake. Kutsara bat, txiki bat. Zakit ikusten duzuten ez zuek, handik. Ea kolorean nola den, Mira, ikusten duzu? Hala. Esan behar utziko da, hori. Nik aurrena. Urtzen da, poliki-poliki. Eta bukaeran urtuko da, dena urtua izango da, eta hori lodituko zaio poliki-poliki. Kasua etzinan. Ordinen gailua, ez? Ba, lasai ez. Kilo hori bat gurina, ordinen gailu gainean. Ni bai, ordinen gailu ez. Hala, horrezten dugu pixkat epeltzen, gurina hotza baitzen. Eta etorriko naiz pixkat loditzera gero. Ze flipantea, mantekiana flipantea da, Bai. Beraiek ligatzeko, teknika bat mantekila izaten da. Gero, asko erabiliko duzuek igual, eta egit paralen hain beste bermanie, bai bermanie erabiltzen da baita da. Bermanie da bechamelaren basea. Basea, baina ja egina. Bai. Eiken dutena da, gu bechamelantzako eiken duna da, mantekila edo gurina edo olioa, bai, eta irine, nastu. Eta gero botatzen dugu esnea, bai. Beraiek hartzen dutena da, eta eiken dutena da, hori hartu eta taper baten gorde. Taper baten. Eta hor duen, izan daike egosita edo izan daike gordini. Oida, arazoa da, bai. eginarekin lodituak diren saltsak, oste direlarik tela bat egiten zaie gainean. Haudan, ostearekin loditzen da. Eta irina horren saltsa, ez bazaio gehitzen bukaeran gurina gehiago, hori gogortzen zaio eta fite gogortzen zaio. Haudan, itxuraz, ez da... Nape, no? Bai. Estali, ez du beste, usaien bezan bat ongi estaltzen. Eta saltsak hori du behar, estali behar du izan... Eta hori da, loditzeko aukitzen du aukera. Zaida, Ramon, no? Da, Ramon, Haudan, jaten alda, jaten alda hola, minan. Prestarete jastatzeko gordina edo ez? Jaten da gordina? Zea deke, freskoa deke. Freskoa da? Bai, freskoa da. Beren egun hila da. Duela lau egun bizirik zen. Bezute probatu, gauza da, berotzen aldut, mina urtuko da. Eta sapore hola du. Bezute probatu hola? Bat hola eta bestean puretu. Ba, ne hogeita margira. Ba, denak ez du eprauko, denak ez du eprauko, lasai. Ez? Ez. Berotzen badut gehiago izango dira? Lasai, denak ez du eprauko. Ni bai. Egin. Iñaki, zemuz bat, demoraz? Berandu. Okilar de bat. Hortxe zeok. 5 minutu. Kampeon. Guen dio, ni tapea ikutzen dira eta esaten dira. Honi guen dio falta zaio, beste ordu lorna, 20 minutu. Esageratu da, Hori bakaiago gine berdin itxan. Berdin, karri bai, berdin. Berdin da, karri bakaiaue eta kokotxan arteko difentzie. Bakaiaue eta kokotxan arteko difentzie da. Guk iten dutguna da, Kokotxa gatzan ikini, da borobilak egin, frigoan, pieza oso bat. Eta pieza hori ez da puskatzen. Meneatzea tio ez da puskatzen. Bakaiauen Ez gero nesan asko moitzen bali madeu, bakaiaue indekena da, Eta erabat hori egosia da hori, hausi. Ordu nimarra dauna da beste era batea moitu. Ez bakaiau osoa, baizik salsea beha bakarri. Zati, salsea ligatzeko, nuain ikusiko zen bezala, bakaiaue edo kokotxak ez dio zera portatzen. Ligau bardezuna da, salsa hortan daon, gelatina eta olioa. Ja, bakaiauek egin do akzioa, soltau do beha gelatina, eta hor da olioa. Eta dare hiru ingrediente, bakaiaue, olioa eta gelatina. Orduan, ligatzeko garaien, sobran daukeuna da, haragi, ez decir, sobran daukeuna da bakaiaue beha edo kokotxa beha. Hor jatu dana da, horregatik marra dauna da, egosketa, suabe, behak soltatzen duen gelatina hori ez puskatzeko.
hemen egiten nahi da, gauza berdin, osea, zain dut, fuerte jarriko balimatzan ingo zan, alde batetio gurina jungo zan, da beste aldetik. Eta ura iratuko zen. Osea, dut, juntatzeko behar da, ekilibrio bat. Eta, pixka bat, baita ikusteko, nola gaitzen da, batzu izopa bat, Eta gorrina da hori. Atea hil, atera, gatza ipinitala. Histori guztikin, bai? Jendea beldurtzen da askotan. Ongi da. Bai? Arriskoa maite duzute, ongi da. Hola xera. Torriko gira berriz? Zuk ez, Gordina? Xalda, goratzen tateze xalda erabili deun honeako, bai? Txorizerona, arrai xalda. Eta guain dau, azkeneko xalda. Eta xalda hau da, Barkatu gara, bildu hori. azkeneko xalda da, baratzuri buru batzuk egosita uretan. Eta hau ingo itxutena da, guain, koladore batetik pasa, eta koladoren bertan, hau bigun edare, koladoren bertan raspeatuz, atako diot, zukue baita. Osea, mami, batzuri mami, baina ez prejitxue baizik, batzuri mami egosie. Oide, daude gau, zarginean hori. Baratxuritan, Ibiltzen da? errepikarazten dona, bai? berde hori dela. Bai, erdiko azie da. Ni esker. Sobre todo, ja etxauta daunen. Ba, emazu azkar. Berdea donanen. Azkar, gutxi utziko dugula. Zenbait segundu, txak. Hoi da, ez da egin. Momentu zemen, gero txakko dugu. No? Eta igual, betekarekin gehiago eta esatezu, azkeneko pusketa horrek, normala izaten da, asko jandezulako, batzuri pixka jateatio, nahiz eta oso altxauta egon, pixka jateatio ez da zer erdatzen. Kuestioa da, asko jaten dezunen, altxauta bali madauen dio gehiago. Ordu motatzen diot. Eta hemen, ikusten dezuen nola egiten deten, pasadore honetan, juten naiz, pasta bat egiten. Hala ez dauke batidoraik eta ez dauke ezer ibili barrik, mendi hartzen dezalda pixka bat. Eta gero pure hau, botatzen diotena da. Zehara. Eta honek ematen dio, baita beste batzuri toketxo bat. Gordina esan dezuen? Ba, me hona da, Bai, baina. Baina hau probako dugu. Botatzeko iso. Ez zertako bazpare, honea botatzeko esatek? Bai. Gatzez, gu naiz probatzen, eta hau ja, itzaldingo dugu. Bari, Maek? Zein barde legatza inbarde gala? Legatza inbarde, koen. Ba, elasaik. Legatza fiteina da. Bukatu duk? Ez. Ez bukatu ez. Ez, bukatza buztako zuen. Bukatzen nolarik, esango dizuet. Bukanituko berdela freskoak. Berdela, ez egutzen zute berdela gain hori ez, dena txikitu dut. Askok maite dute eta askok ez dute maite. Espinagoa ditu, eta sartzen delarik oso usain azkar bat sortzen zaio. Baina, ateratzen delarik uretarik, hori da, horako againak, bezperan egindakoak bikain. Eman dizkigu, hoizuntan tipoak, egingo dizkizuet, eta augiarekin jateko pixkatitxo iteko salda. Jodine bai. Ez da besterik gatza bakarrik, Againa, gatza, besterik ez. Ez biperik, ez ogirik. Piparra esaten dekenen ze esaten dio? Pimienta da esaten dekenen piparra? Guk bipera da biper gorria. Txikitua, zukatua eta hola epintzen duguna. Ikitzeiten dekenen piperrataz? Bipera bai. Euskeraz bipera da bipera. Piperra. Edo bestenez, pimienta esaten da biper beltsa. Zuek hola esaten dezu. Biper beltsa edo biper txuria hori da pimienta. Eta bipera da bipera. Zer nire esan nantzidut gatza... Bai ez, eta hemen biperik deusez, gatza bakarrik. Gatza, olioa, pasa pixkat eta kitxo, besterik ez. Eta gero, erabiltzen da kostaldean, gure iparaldan hori, kontserbak egiteko asko. Pote handi batean, ipintzen duzu erdia olioa, beste erdia arno txuria, barazkiak, egosi, bota gainaren gainera, tapoina ipini, itxi eta utzi. Ostearekin betan,
arraina konfitatuko da, eta egoiten daula gero, freskura, urte bat, 2 urte. Hori ere jaten da, eskabetxe bezala. Zein? Jarri nahi zola. Ez jarri dut. Bueno, eta gero, ekarri etena da, jake batzuri zopa bat zan, bai? Eta guain merkatun aukera da hon. Eta guk ez Gatza barnean, beti da tortillatan edo hau da batzuri freskoa. Ajete eso dezen zaiona, bai? Orduan, holako, zain dut, da pixka bat zuek ikusteko zein daiken honekin tortilla batez aparte. Pixka bat nola, zartagin nola pixkat goxatzen den, zapatxo batekin egiten da, eta gero kasu honetan plater hori bukaeran jarri ingo ju, kokotxan gainetio eta ja platera bukautakon, baina oso ondo tortzen da, adibidez, beha goinekin nahi dan plater hori bai, zartagi baten aparte egin da batzuri pixka bat, batzuri fresko hau, berdelakin, edo legatzakin, edo bonito egiten duela plantxan jartzen deunen piper berdea eta tipola dala gure zean, eta honekin baita ditzen da, oso ondo. Zati batzuri zapore freskogo bat dauke, ez da impotentea, eta testurare da, porru fin batena bezala, hori ez dut potenteak, Irot ondo behar. Hori da. Eta orduan hau egiten detena da, olio txorrota txiki batekin, da zapatxo batekin, 3-4 minutu konfitatu prefitxu edo erregosi, Gazpikin bat. Bide bat ezen, kutxarria, egurrezkoa behar den? Bai, bueno, lehen hau, zeak, liernik ikusi naunen moitzen kazuela honetan kutxara honekin, sartzen da betiko debatea. Kazuelatan ze kutxara erabili, pum-pan. Bueno, ze kutxara erabili da nahi dezuena, baina ze kutxara ezin dan erabili beste gauza bat da. Inoxidablea danen kazuelea, lapikoa danen inoxidablea, erabiliek ez zuen aluminio, kutxara da egurrezkoa edo baita inoxidablezkoa. Zati, inoxidable eta inoxidablei ez zaio zer gertatzen. Ezin dana behin da, holako lapiko baten, inoxidablezko ezer erabili. Hau da aluminioa. Zati, inoxidablek egiten hor rai hau. Eskuekin? Eta horrekatio, gudu Euskal Herrin dena aluminio erabili di hau. Gaur beti da, kutxara baino egurrezkoa. Bestela egiten da, rai hau, altxau. Aluminioa daukezun inoxidablea daukezun, gazte inoxidablea, hor jarri dekezu espatula bat, dekezu nahi dezuna. Zati, inoxidablea eta inoxidablea, sin problema. Beste gauza bada, zuk nahi dezula, gusantazula, kozinatzea, egurrezko kazula batekin, osea, egurrezko kubilara batekin. Baino ez hemen beharrezkoa dalako, baino han bai. Osea, han behar da. Adibidez, demagun bexamel bat egin behar deula. Eta hemen egin behar deula bexamel bat. Edo bea, oraintxe Ramuntxo aidan erabiltzen bezala, hartu dezaket hau? Bai, alainan. Ramuntxo erabiltzen aidan bezala, kaso honetan, aida erabiltzen barilla bat. Baina aida erabiltzen barilla bat inoxidablezko ontzi baten. Hau izango bali mazan aluminiozkoa, eman dizkion buelta guzti horikin, hemengo saltxan kolorea eta zaporea aldau bingo litzeko. Ezin da behin egin aluminiozko kazuela baten, olako bat hartu bexamel bat egiteko. Bai? Orduan, horrekin, garbi gehiago, polemika jazta, hola da. En el sentido de, eman dek ez 8.000 vuelta de que es aluminión, prohibido. Inoxidable, nahi dezuena. Berpasak? Itzeman nuen arraindegiko pegatinak zabaltzea. Zakitzuek ikus, kotxean, nire agipin dut handia denik. Utsi, nire dugu bukaeran nire. Bueno, ikusten dezue, kokotxana ez detik kuturein zigaukatea da. Noiz soltatu deu, noiz utzi deu nor, tapea jarri diu. Eta zea iraiken hori, bea ira kozinatzen. Bai? Zan ditutena da, kozinan askotan pentsatzen dugu eotea importantea dela. Eta beste gauza askotan, ustea eta garrantzitsue. Adibidez, noiz utzi behar da, oiasko basatzen duen laben, utzin behar da. Zeratik utzi behar da, beti garelako, aber nola dikon. Zerbait esango baliu bezala beak, labe iriki eta esan earkin hau, ez ema pasatza eta orduan ero, labea iriki. Laben sartzen emo dugu oiasko bat, utzi.
kokotxak egiten ditugunen orain du bezala, utzi. Zain dut, gauza batzu dara, ez dira ez ikutu, eta ez meneau, eta ez ikutza ez errein behar. Beha idea egiten akzioa hor. Orduan, hori baita importantea da, ikusteko ez dara bakarrik. Esaten den da, baizik eta gero, realidade badala. Orduan, lehena behak utzi zueten, goratzen zatea utzi zuetenen horreak kokotxa nola zeren, goratzen zate pixka bat, bueno. Guain, kokotxak dare, kokotxak dare, ikatzen limazate, bilduta, bai? Era bat, bai, bilduta, plap. Orduan, horrez gain, hone dauke olioa, eta han olion fondon, olion fondon dago, zea bat, kapatxo bat, saldea bezala hor korrikan daiena, bat aldea eta da bestea, bai? Orduan inbarduna da, hau, hone dauke gelatina. Gelatina nola dauken, meneatzen hasi aurretik eta zerrin aurretik, inbarda, espatula batekin, soltatu pixka bat, soltatu. Zati soltatu, zati lehenago esan dut nik, kokotxa ez da bakaiago bezala, ez da puskatzen. Baina bakizu noiz puskatzen den, lehenengo meneoa, hemen berdinedek, lehenengo meneoa, emate bali madigu, soltau gabe, nahiz eta pieza osokoa izan, nola egosita daun da, nunedan, einola eta erditik puskauko zago. Bai? Orduan, lehenengo itxen dana da, zati jantzten da, gelatina daukelako. Ez pali maia ezten, malo. Egiten duna da, despegatu denak, bai? Eta guain berriak, boltxo bat, hola. Bol? Bai. Bai. Guain berde hona dek, hemengo olioa. A ver, espuma erea. O kutsaroia. Guatze. Hemengo olioa, baso konditzen dut, mango zatu. Ez, balio. Ez. Eta moin zegik egiten. Guk olioa beti behar deu konfitatzeko. Eta daukeun erraureik handina da, ligatzen deula, erabili deun olio guztie. Zer gertatzen da ligatzen deunen olio guztikin? Ligau egiten dela. Agaitzen dela, lodi. Baina zer gertatzen da, dauken ekilibrioa bere salda eta guk bota digun olio horrena, ez die kompatiblek. Olio gehiago dau, salda baino. Orduan, dena ligau nola egin deun, eta potolo gehitxu dan, gero behotzekon zer gertatzen da, behize, behonea etortzea. Eta zerti etortzen da behize behonea? Ba, grasa dalako, hemengo grasa eta grasa guzti bezala grasa iken da atea. Grasa esteso balima da, atea iken da. Orduan, guk hau dena ligauko balima gendun, ligau ingo zan. Ligau bai ingo zala, baino esteson. Orduan iken duna da, atea, hasi ligatzen, jun gehitzen, eta ja, ikusten deunen, aproposa dela, ligazoia aproposa daunen, hemen naizta sobrau olioa utzi jendeu. Eta honekin ingo duna da, ensaladatxo bat, vinagreta bat, biharko esan nahi zut, eozin gauza. Ez gai galtzen olioa, olioan temperatura oso baju izan da, eta fijatzen limazete olioa guen dio olio da, ez da erreta eta ez da ezer. Baina ez duna da erabiltzen hone deneako, eta fijatzen limazete hemen garbigo ikusten da, nola beran daon gelatina ikusten duzu, eta nola indeten kutsara batekin atea, hemen, kazuelan utzietena da, gelatina gehiago. Bai? Orduan, zema demora pasatu ya? Ordu erdi bat, bai? Orduan, ordu erdi hortan, oain azten naizena da, hau, ligatzen. Eta, nahi etena da, pixkat ikustea, hau gai da, ja, ligau da bere zukue, bai? Oain ligau da bere zukue. Eta oain azten naiz, gehitzen, olioa. Eta oliokin gondona da, gehi oligau. Bai? Bai. Emultsua da hori. Ikusten dezue? Ni guain zeitzen de botatzen olioa eta jungo da gehi erozta gehi loditzen. Baina guain etortzen da el animau. Emultsio bat da? Guain etortzen da el animau. Erabiltzen du Gerozta gehi bota, gerozta gehi olioarekin loditzen da. Eta orduan, karo, hau egon balima da hor, ordu erdi bat, ligak eta liga,
como para no echar más, joder, chaval. Tú tira, eta, claro, hostia, vaya gelatina, vaya no sé qué. Claro, zer gertatzen da? Hau, claro, lan haiken dezu alperrik hasieran, eta bai bukaeran dena erabiltzezulako. Hau, baina pixea bota behar diot. Ez bota behar diot bixao. Azkenean dena dago da, ez? Ez que izan daike gehiago, izan daike dena txistala, erabiltzea. txistala. Ez, izan daike dena erabiltzea, baina ez, honekin nahikoa da. Hau da pilpil bat, nun pilpil honek irakine aguantatuko du. Horrek esan nahi du, gabenik hau jartzen ima esutan, irakiniko du eta ez da desligatuko. Orduan, bravo, perfecto. Desligatzen dela, zerbait gaizkin deu. Bat da, edo dena erabili deu, edo bi, baita gertu dekela, lehenengo egosketa hartan, esan deun egosketa hartan, ez deuen suabe, baitzekin deu fuerte. Eta fuerte ikekon, beak bota duen gelatina, txoke indo, oliokin da inda desagertu. Orduan, hau eitxeko, guain behotzeko, eiken dana da, hartu. Nola antzeman noiz daun temperaturan? Temperaturan zein? Bueno, orduan, ikututakoan daunen praktikante hotza. Guain hau behotzeko eiken daba, hola, ikusi dezue, bueno, horti ez ikusi, bota ditut ur printza batzuk, bai? Eta hau, guain ningo dugu, irakin. Eta, esan deten guztioi, bete beharra, oke, bestela beha kaka de los cojones. Orduan, hau inbar dauke irakin eta ligazoi hori mantendu. Orduan, zer gertatzen da? Gu hemen oain haitxu gehiaken da ondo atatzen da. Jatetxetan zer gertatzen zagu? Kokotxa bat, bi kokotxa, bestea tal. Karo, hau, esan deun hau de utzi, paken, stop, hemen itzeiken jaja, hori jatetxe baten ez da gertatzen. Orduan, zer gertatzen da? Hau badaki nola iken dan, baina servizio baten gertatu daike, nahiz da zu jakin nolain, ez zatu bateatzen. Pues hori no liga. Zer ligatzen, nio zehati ez ligatzen. Ez da ez dakizulako, ez da denbora asunto bat. Ez da gehiagi oztu, ez da orduan, normalen, edo horretik eiteko posibilidad ematen dizun gauza bada, edo bakaiauen kasun, gauza berdinein, ez deti bakaiaue konfitatu, bakaiaue atea, salda guzti hone atea, eta ikusten duzu hemen nola da egon bi kapa, da orduan eiken dana da, barileatu. Barileatu zer dan? Barilla dauke? Bai, barileatu. Bai. Barileatu zer da? A ber, hemen ez dago asko, baina barileatu da, hau eiken duzu, eta jutentzea ligatzen. Bai? Behar do gelatina gehiago, hemen dago olio gelatina baino. Eta orduan ligatzen jutentzea, guk horre indeun gauza berdine. Eta daukezu bakaiaue konfitatuta, daukezu bakaiauen saltza hori ligatuta, eta gero jutentzea edo banaka edo nahi dezun bezala zehatzen. Bueno, hau dijo, azten daia, zeitzun notatzen da, gu zeitzun dakigu, noiz, aguantatzen duen irakina, zeitzun, bestela azten dalako zeitzun, zehaten, desligatzen, edo mozten, edo, nahi dezun bezala daitu. Hor nahi goetena da behotu, eta jarri goetena da, batzu izopa honen, gainen, txaka, saltza guztien, Maionesak hartzen ez donen, zerti da? Maionesak eitxe ez donen? Hartze ez donen. Maionesak bat eitxeko garain, mozten danen? Bai. Bueno, dago, velozidade gehiagi jotea. Arrautza, hotza eta olioa temperatura ambiente notea. Golpen, olio gehiagi bota diozu eta ez do dare, hotza bat baino gehiago. Eta ontzie, zabalako erostugoa? Ez hori leyenda bat da hori. Ezkerretara itzulita ez eskuretara. Irakitxe bat, Pote lauki batean egin duzu maun esabe hori. Poltura baituzu, minan horrek ez dugu deuz. Kokotxak iraki, eiken donen pilpil baten. Hamar litro maionesa gaulze batekin. Eta pilpil ez da guain, pilpil da egosten danen, hori da pilpil. Mostaza pixkat, Egosten danen da pilpil. Egosketa mota. Pilpil zer dan? Ez, hau da pilpilen eikia, baina guk esaten deunen pilpil, hauain ez da pilpil eiken. Pilpil da, egosteko garaien, olioa da guain baju eiken dola pilpil. Egosketa garaien da pilpile. Karo, horrekatio da pilpile. Ez da guain pilpile lemoitzeko, sino pilbakalao ez da jodiendo en pilpil, suave egosten nahi dela. Erretzera eta edatera, alkoholikak. Eta esaten dut denontzat. Alkoholikak dira nire lagunak. Bai. Hola jarri eta gero zerbitzu. Bego da egiguzian emana da, mankizuna. Bai. Ez, bain jarriko jatola eta ez hortion platako jak. Ze itxura, arraioa.
lehenengo platera, prestatuko da. Apunta, seguran, lehenengo... Bai, hau lehenengo aldi prepatzetena da, osea que... Primizia daukezue. Gero da gizu dala lehiaketa. Bai, eso. Bat dugu puntuazioa. Baina puntuazioa bat dugu gaur beste... arlo batetan, Bueno. Bo. Gardek zuri, Ez. Hau ere Eta ez. ordu nago. Bai? Uf. Lehenbizi lanen ayuda niñak ni mamar que zaio, landaran ayuda Niretzat, hori. Erdizka, Irni. Erdizka nerekin? Bai, erdizka. Jongoa? Erdizka zurekin hau. Zela ezatuko. Ez. Baina moztuko edo hain lasai. Moztuko edo, mea ondixago da ere eta moztuko edo. Hori badakitza gainean. Hau, pita. Rukutura, gure txen asko izan. Bat ere, iparaldan ez da, bat ere ez da existitzen. Izena ere ez neken lehen gida. Ez hori da? Bakaia denbora gehiago beharko dira. Iparaldean? Bakai haue gozteko garaien bai. Iparaldean? Baratxuri salda da? Minutu edo da. Salda hori, oilo salda. Baratxuria? Ozteko ere denbora. Erakitu? Bai, olio Askotan behar. esnegena pixkat. Eta gero txikitu. Bai. Hola. Bakai haue desente kantidad ikalimadek, igual ordu bete behar. Baratxuria egosia, egin duen bezala da, lehertua, Bitarte hortan, loditzeko ez soldatzea. zipen amezi ez erreik. Baina ez da ugirik, ez da bisegarik, ez da holakoa. Errali joan handik, eta normalmente rukutura, behinik gaina izeba bat, arrelegi ez dut. Bretxa, da beti, hori bakaio, primerako Eta bakera bat, gazia, urean pasatua, eta gero txikitzen dena, saldaren dagoen, hola. Egin gabe, egin bezala, egin gabe. Hori da. Impresionatzeko, Pikain. Onatzeo. Bai. Hau begoain. Otra variante. Bai, Ez, antzeok. Bi junditu. Hiru egun ditut. Tamaia, naik eta neama. Ez, justu zetozek orduan. Hamagostu. Javier, Ibai eta Zumai etortzeko nea. Ibai eta Zumai etortzeko. Zaben anako izu? Zein? Ez, mena, bai, ongi. Partika. Hartu. Ramotxo imaiot. Hartu ramotxo. Jan dugu janenik, Jantzak erdia. Eta egin ez duk jaten, hartu zu. Agantzak, zukasi. Eta hau gibela hasi. Bara ez da antolatu. Hau atzera. Ez, jaki aldi, no? Esan ere, no? A ver, se me ha falta yo. Ez, baina badare horrekatio,
Izena nola esan deko. Izena bekona zurrukutuna da. Erdi handik horrek. Ondo, no, goxo, no? Bai, berdek, eta zean zurrukutuna behare jaten deken bakai hauena da, azken pinen da, dauzkezun bakai hau bistrin batzu izo batean jatea, osea, azkenen hau adiez, hau jatetxe baten ikialin badek, behardek, alrebez behardek, olako, hau xe, behardek, jatetxe baten hola behardek, hau. Hola, hola, eta hola. Hola behardek, zanean, ekilibrioa behardek, jatea lehima ez, aterkara zurrukutuna, jokotxa pixkatekin, ba, claro. Baina, bueno. Bueno, mucho triste daula eta... mucho triste daula hau. Txalo berdo. A ver, Ikerrek... Behira kolorez aldatu du. Ez baina, zoke sorpresa bat iretzat. Niretzat? Nahi, bola hostia. Nahi, ikusten dut. Etxan bizkat, Juantxe hasiko nio. Lanean nuk! Bueno, ondo, lan goxo. Vale. Zein behar dagoen, nahi dela untzea zerbaitekin? Ez bukara da, nik azkena emango diet. Bezira goxe gehiago. Zu joan dirua bila eta... Errezeta egin du, Ikerrek egin duena errezeta sua apal-apala erabili du. Sua apal-apala, goxo-goxoan. Nik egin dut alderantziz. Hartu genuen legatza, hor kolore hartu du pixkat, hori da, ematearen ordez olioa eta gurina erabiltzaren ordez, ere eman diot zitron txaltza egin dutan alenago. Zitroina bada sukreak eman dio kolore hori. Hortan, ez da errea, baina deitzen da Maillard erreakzioa. Horrek Maillard izena du. Eta proteina gorritzen delarik, haragia txuleta bezala gorritzen delarik. Hor, Maillard da asukre pixkatekin. Limoiako asukrea joan baitzaio goiti. Eman dut labea oso beroa. Utsi dut, hor, azpi hortan, berotzen, utsi dut ogoi segundu. Lagua hasi delarik altxatzen, airea ezagri zaio barnean, hasi da kolore aldatzen, hor, atera dut eta epin dut azpian. Momentu hortan, arraina gordina zen. Orain, mitzatzen ari gira, zati hau hemen oino gordina da. Baina platera pixkat beroa, eta hartu duen berotasuna orain zabalduko zaio barruan. Orduan, beroa da, baina bere jusa barnean zaio oino. Koko txekin egin dugun bezala ostion, jusa barnean geratu da. Segitu balu berotzen, jusa gehiago aterako zaion. Orduan, alainan. Hora, ez da mainarat eramaten ahal, dena errea da, itxusia da. Baina hori hona da. Baina duguna, ez baitugu moztuko, baina dut saltza pixkat gainetik, eta hartuko zute eta jan plateratik. Eta hau narruz gora zeatik, hau ez gora? Laguz gora, ezagri bainu lagua behiti, 8 aldiz amaren gainean, geratuko zen plateran lagua. Lagua plateran eta haragia aterako zaio makerrik. Gauza da, markatu, eskamak entzen ditugu, lagua ona baita. Kolagen hortan gustua dago. Hor eta grasan. Eta hori, arrain txuri bat da, oso grasa gutzi du. Ordan, gehiengo gustua asal hortan du. Oitxu behintzen, beti azalakin jatea arraiek. Hoi da. Bai. Beraz bukatu? Ez. Arraie jaten da, azalan aldetik, zaporeare askozea hundiboa daukelako. Eta gero, presentatzen danen jatetxetan baita azalan aldetik, garrantzia hundi ukitzen dugu baita jakiteko ze arraidan. Esan izut, benetan guk eskatu duen hori, lupie. Bai, karo, lupi bat, olako saltxa batekin bat abesti,
edo legaz baten alden, depende de ze pusketa klase dan, ez tezu antzematen, en cambio lupi baten azala edo legaz baten azala edo, bueno, berdintzaio. Agoxelarekin bereziki. Arrain asko agoxela deitzen dituzte, bisigua. Eta badira, 5, 7, 10 mota desberdin. Hortako axala... Eta orduan azalak ematen dizuna da zer dan. Eta bakai hauen kasun, oan dio gehiago. Bakai hau asko, ez dira bakai hau. Eta bakai hau batzuk baita, segunda nungo dian, franja oan dio markatu dute. Orduan, azalak beti mamar dugu, freskotasunen itxura... Ingo du krema bat bezala, maionesa lodi-lodi bat bezala. Aikanbi horik ez dauka baina, liburua prestatua. Egia dugu gaualdi hau da guzi hori gustatua. Ikusi dugu nola lanean, ibilkiden olatua. Eta denontzat nahi baduzue hantxe badugu lekua. Artista. Zure da hori? Zure da hori? Hemen. Antxoetan Iker egin da gaurkoan bete maia. Sukalde hortan sua eta hitzak ekarri dute usaia. Zerbait jan eta zerbait edanez, alaitzen baita bisaia. Ikusi dugu garrantzitsuena dugula gaur lehen gaia. Eta zeo zer hola banatuz, gure artean bakean. Laguntasuna, anaitasuna zabal daiteke jatean. Eta gaurkoan hola guztiak bildu giren bitartean. Agian berriz bilduko gira, hola heldu den urtean. Hala? Mira, una bocha de yotin. Fai lo fadier. David sukaldari batean empate egoteko, baina Bota! Zuk, nik bigarrena? Gomitatua naiz? Errez bat, Errez bat, ez, hombre. Ba, ezagun bat orduan. Jode, ostia, hemen egon da, hemen seguran egon da. Zer sorpresa. Ez esate egin txistueko barriko. Ikarri, Ota, baina ikitza ba. Bueno, hau izan da sorpresa bat.
Hola, azkeneko momentu izan da, No, edo den urtean txistu teilera. Txistu ekarri dota, no jodas, txagal. Eta hola, eta mani txistulari baita, eta horre txistu ekarri dota, zenpoa, txagal. Bueno, oso ondo, tío. Ai, hain da gure. Bare, zoazte bukatua da orain, Hala.